Egun on denoi. Euskal Herriko Unibertsitateko Bizkaiko Kampuseko eta Komunikazioko errektore orde Andrea, erakundeetako, euskalgintzako, hedabideetako eta bestelako eragileetan orbanakoak, ongi etorri berria euskarazko egunkari nazionalak, adimen artifizialak, kazetaritzan duen eragina aztertzeko antolatu duen jardunaldi honetara. Askotariko ezagutza eta jardun esparruetako kideak elkartu gara gaur hemen, izan ere adimen artifiziala sektore ugari eraldatzen ari da eta kazetaritza ez dago aldaketa bizkor horietatik aparte. Euskararen erronkak esparru digitalean handiak dira eta gogoeta, norabide argi bat eta baliabideak ezinbestekoak dira, bereziki hain bizkor aldatzen eta garatzen ari den adimen artifizialaren esparruan. Komunikabideen eginkizuna, gizartea informatzea ez ezik, herritarren alfabetatze mediatikoa sustatzea ere bada, desinformazioaren kontrako borrokaren zutabe garrantzitsua baita. Ardura hori hartuta ari gara berrian. Garapen teknologikoak kazetaritza hobea egiteko dakartzan, aukerak baliatzen, kazetaritzaren funtsezko egitekoa bazter utzi gabe. Kazetaritza batez ere, sorkuntza, interpretazio eta narrazio ekintza bat da. Desinformazioaren eta adimen artifizialaren bidez egindako edukiek, informazioaren egiazkotasunari buruz sortzen dituzten zalantzen itsasoan, berriak, konfiantza, fidagarritasuna eta ziurtasunak eskaini nahi ditu. Konpromiso bat dugulako gizartearekin, gure komunitatearekin eta euskararekin. Metrikek eta kombinazio posibleek sortzen dituzten testu, irudi eta abarrek, egiazkoa eta justua denaren kontzepzio jakin bat eraikitzen dute. Errealitate berriak sortzeko boterea dute. Izan ere, gizartea ere egiten da. Horregatik, ezin dugu utzi kazetaritza algoritmoen mandatuaren menpe modelatu dadin. Durangoko azokan gogorarazi digu Marina Garcés filosofo katalanak, adimen artifiziala, adimen delegatua dela hein handi batean, eta delegazio horren implikazioak zeintzuk diren kontziente izan behar dugula. Gizartea ahaldundu eta kritikoa sortzeko funtsezko eginkizuna du kazetaritzak eta herritarrak gaiaz informatzea ere bada horietako bat. Berriak erabiltzen du adimen artifiziala kazetaritza hobea egiteko. Ez gara bizi, garapen teknologikoak eskaintzen dituen aukerei bizkar emanda. Hobetu ditugu lan prozesuak, edukien antolaketa eta etorriko direnak. Baina gogoeta eta egokitzapen garaiotan, berriak komunikabideen panoraman erreferenta gisa duen zereginaz jabetuta, funtsezko urratsa egin zuen ekainean. Adimen artifiziala erabiltzeko berariazko irizpide deontologikoen dekalogo bat sortu eta formalizatuz. Berriaren estilo liburuan topatuko dituzue jarraibide horiek. Gaur, jardunaldi hau antolatu dugu, gaiari buruz elkarrekin pentsatzea, bera, boteretsua delakoan. Estitxu Garai, Bizkaiko Kampuseko errektore ordea, nahi duzunean. Egun on guztioi, eta Euskal Herriko Unibertsitatearen izenean ongi etorri Bizkaia aretora. Ainarak esan duen moduan, adimen artifizialak estandar sakonak eragin ditu gure jendartean, eta baita kazetaritzaren eguneroko jardunean ere. Aldatu dira, albisteak ekoizteko moduak, edukien banaketa eta informazioa kontsumitzeko ohitura ere aldatu zaigu erabiltzaile hori. Teknologiaren eragin horrek eztabaida etiko eta praktiko garrantzitsua ireki du gure artean, eta sektore osoari, kazetaritzaren sektore osoari akademiaren laguntzaz eskatzen dio hausnarketa horri heltzea. Testuinguru horretan berriak urrats aitzindari bat egin du, Ainarak aipatu du,
adimen artifiziala erabiltzeko irizpide deontologikoen katalogo bat sortu zela, eta baita estilo liburuan txertatu ere. Dekalogo horrek argitzen du nola, noiz eta zertarako erabil daitekeen adimen artifiziala. Erabiltzen da, baina irakurleok ikus dezakegu zertarako, noiz eta nola. Eta hori benetan garrantzizkoa da. Iruditzen zait berriak egin duen hori, trantsizio teknologikoa printzipio etiko sendoetan egitearen adibide garbia dela. Eta horregatik zoriondu nahi dut berriako lantaldea, eta nora ez Irene Arraratz eta Aider Goenaga arduradunak. Azken urteotan asko nabarmentzen ari da, kazetaritzak bere balio publikoa indartu behar duela. Izan ere, ez dezagun ahaztu, kazetaritza demokraziaren iparrorratza ere badela, eta ezinbestekoa dela jarraitzea informazioa iragazten, herritarren ahotsa jasotzen, eta batez ere askotan isilarazitako ahotsak jasotzen, eta era berean ardura zintzoz jokatzen. Egia da algoritmoek gero eta indar handiagoa daukatela, eta askotan egiten dutena badakigu dela gure gustuak elikatu. Ez da inbeste bultzatzen dutela gure jarrera kritikoa, baizik eta jada begiratzen duguna gehiago begiratzera bultzatzen gaituzte, gorroto duguna gehiago gorrotatzera, eta hor irizpide kritikoa makaldu egiten da. Horregatik, inoiz baino garrantzizkoagoa da kontzientzia, alfabetatze mediatikoa, heziketa kritikoa, ikuspegi etikoa, eta noski komunikabideek horretan daukaten egitekoa. Adimen artifizialak kazetaritzari eragin diola esan dugu, baina kazetaritzari ez ezik, alor guztiei eragin die eta baita unibertsitateari eta akademiari ere. Horregatik, joan den urriaren 9 Gobernu Kontseiluan onartu genuen EHUn adimen artifizial sortzailea erabiltzeko gomendioak biltzen dituen dokumentua. Gaur ere Gobernu Kontseilua dugu berriro eta horregatik ezingo dut geratu zuekin batera jardunaldi hau jarraitzera, baina aurrekoan onartu genuen dokumentu hori, hain zuzen gradu eta eraldaketa digitalerako errektore ordetzak eta ikerketa errektore ordetzak batera landutako dokumentua izan zen, eta oinarri sendoa ezarri du beti ere gardentasuna, jatorri intelektualaren errespetua, ardurazko erabilera eta hezkuntza komunitatearen babesa oinarri hartuta. Kezka hau ez da bakarrik kezka teorikoa akademian, eta Belgikan bertan adibidez, aditu eta unibertsitate irakasle askok kaleratu zuten gutun ireki bat gogo eta bideratu nahian eta ondorengoa galdetzen zuten. Zientzialari garen aldetik, ideien jatorria eta iturriak behar bezala aitortzeari uko egingo aldiogu, unibertsitate batek jatorri intelektualaren balioa eta zaintza lehentasun gisa ulertu behar ditu. Galdera horrek ere oihartzun sakona du gurean. Horren harira beste urrats bat emango dugu eta laster gure webgunean atal berezitu bat eskainiko diogu adimen artifizialari eta bertan egongo dira honi lotutako ekimenak, araudiak, formakuntza eta baliabideak. Eta helburua noski argia da, batetik, komunitateari informazio fidagarria eta eskuragarria ematea, bestetik, erabilera egokiaren inguruko eztabaida sustatzea, eta azkenik, eta oso importantea, ikuspegi kritiko eta arduratsua sendotzea. Eta uste dut benetan gaurko jardunaldi honek 3 helburu hoiei bete-betean heltzen diela, eta aukera paregabea eskainiko dizuela kazetaritzaren, teknologiaren eta etika publikoaren batasun horri buruz hausnartzeko. Eta hor ezinbestekoa izango da ikuspegia. Eta uste dut Ainara Lasak jada aipatu duela. Mehatxu ez harago, aukeren mapa kolektiboan ere pentsatzea. Adimen artifiziala ez da zertan gure ordezko izan behar. Izan daiteke gure aliatu. Izan daiteke bide lagun. Baldin eta beti arduraz, zuhurtasunez eta ikuspegi humanistaz arituko bagara bere erabileran. Eta batez ere, zintzotasunez eta zertarako erabiltzen dugun aitortuta. Hori guztia kontutan hartuta,
gaur berriak antolatu duen jardunaldiak eta batez ere adituen ikuspegiak uste dut lagunduko duela bide horretan, eta oso ekarpen esanguratsua egiten duelako, batez ere gogoeta horri heltzen saiolako nola ez euskararen eta euskal gizartearen ikuspegitik. Eskerrik asko hortaz berriro ere berriari, eskerrik asko ere gaur hemen arituko zareten aditu guztioi, eta nola ez, eskerrik asko zuei guztioi, bertaratu zareten guztioi, honen parte izategatik. Besterik ez, mila esker eta jardunaldi bikaina izan dezazuela. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, ez ditxuri. Ohar pare bat jardunaldiari ekin aurretik. Bizati izango ditu gaurko saioak. Lehenengo partean Patrizia Ventura eta Aron Casanovaren hitzaldiak entzungo ditugu, eta bakoitzaren ondoren galderetarako tarte txiki bat izango dugu. Hitzaldiak gaztelaniaz eta ingelesez izango dira, eta aldi bereko itzulpen zerbitzua eskainiko da, baten batek behar badu, eta hartu ez badu hor atzean ditugu lankide batzuk horiek banatzen. Atxeden aldirako tarte bat izango dugu 11:30, eta hemen ondoan dagoen Laboaretora joango gara kafe bat hartzera, eta bueltan mahai ingurua gidatuko du Jon Olano Urainberriako editoreak, eta Aider Goenaga, Julen Orbegozo eta Miren Berasategirekin arituko da solasean. Tira, hau edenak esan da, heldu diezaiogun mamiari eta gure gaurko lehenengo gonbidatuari emango diotitza, Patrizia Venturari. Patrizia Ventura Pozinok, hedabideen arloko, komunikazioko eta kulturako doktoretza egina du Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan. Hain zuzen ere, doktoretzako aparteko saria eskuratu zuen bere ikerlanagatik. Lan horretan komunikazio ekosistema digitala aztertzen du eta oinarri zientifikoak dituen marko bat proposatu adimen artifiziala arduraz txertatzeko komunikabideetan. Ética, inteligencia artificial y comunicación, el factor humano en la era de la mediación algorítmica, liburuaren egilea ere bada, eta gaur adimen artifiziala, etika eta komunikazioa, kazetaritza algoritmoen bitartekaritzaren garaian hitzaldia eskainiko digu. Patrizia, nahi duzunean. Bueno, hola, buenos días y muchísimas gracias por tu amabilidad. Kaixo guztioi, egunon eta mila esker aurkezpenagatik eskerrik asko berriari, ona gonbidatzeagatik. Eta, ohorea da, gaurko saioaren irekieran egotea. Nik erabaki dut gaurko hitzaldi honetan adimen artifizialaren erabilera arduratsua hitz egitea. Hain zuzen ere, horixe izan daiteke nire ekarpena. Ohorea da, aukera izatea baita ere zuekin guztiokin, nire ikerketa lan apartekatzeko, hain zuzen ere ikerketa lan honi ekin genion 2018an, gutxi gora bera, eta helburua zen galdera honi erantzutea. Hedabideok nola erabili dezakegu arduraz adimen artifiziala? Berez, teknologia hau oso lagungarria izan daiteke, ezta? Informaziora aplikatzen dugunean izugarrizko gaitasuna du iragazteko, informazioa hierarkizatzeko, sailkatzeko, algoritmori tradizionalekin, hori lehen zen, baina orain ere informazioa sor dezake. Hala ere, kontrasankorra izan daiteke, izan ere, non dago gure tokia beraz mundu honetan, badirudielako ordezkatu egingo gaituela teknologia honek. Beraz, ikerketa lan honetan saiatu nintzen galdera horri heltzen eta orientazio praktiko moduko bat eskaintzea hedabideok arduraz txertatzeko teknologia hau. Hori bai, lehenengo pausoa da, nolabait deskribatzea zer den gauza hori, zer den teknologia hori. Beraz, ikerketak filosofiaren bideetatik eraman gintuen, azterketa kulturaletatik, ekonomiatik, biologiaren bidetik baita, azken finean giza funtzioak ordezkatzea sari ginelako. Beraz, 2018 urte bueltan ez genuen horrenbestetan entzuten adimen artifizialen kontu hau, baina gaurko egunez asko entzuten da eta markadak daramatza teknologia honek gure artean. Hori bai, egia da, batez ere
herramientas de IA generativa como ChatGPT. AA generatiboaren tresnak agertu zirenetik, ChatGPT eta horrelakoak, nolabaiteko gerra bat dagoela datuak lortzeko. Eta ordezkatuko gaituztela, esterminatuko gaituztela, beldur hori daukagu. Tenemos que gobernar. Gobernatu beharreko zerbait gisa ikusten dugu. Hoy, pues nada, me Bueno, propones hacer gaurkoan, un breve repaso saiatuko naiz errepaso labur bat egiten kontu hauetatik, gure sektorera mugatzeko gero. Esan bezala, hasierako galdera hauxe izan zen, nola erabili teknologia hau arduraz, eta horretaz arituko gara batez ere gaurkoan. Baina lehenago zera esan nahi dut, uste dudalako garrantzitsua delako. es que el rol fundamental que puede llegar a ejercer el periodismo Kazetaritzaren en la gobernanza funtsezko funtzioa munduko gobernantzan, artificial. adimen artifizialaren gobernantzan ikaragarria da. Izan ere, kazetaritzak zorroztasunez eman dezake AAren berri, eta jada badagoen beste sektore askotan informatu erabileraz. Sektore kritiko asko daude pertsonen bizitzarako ezinbestekoak direla, osasungintza, justizia, hezkuntza. Beraz, teknologia honek etorkizunean eragin handia izango du politikan, gizartean, kulturan, eta gure lana da, informatzea. Beste sektore batzuk, ez dute gauza bera egin behar. Nola txertatu galdetu behar diote beren buruari, baina gu galdetu behar dugu gure buruari zer den hau, eta nola txertatzen ari den gure gizartetan, eta zer nolako eragin ekonomiko, politiko eta kulturalak izan ditzaken. Horren bestez, 3 jarduketa hildo hoiek proposatu ditugu, kazetaritzaren arlorako, eta, hain zuzen ere, elkarrekiko mendekotasuna dute, azken finean, informazioa eman behar badugu, baina erabilera kontrolatu baita ere, eredugarri izan beharko gara gobernatu nahi dugun teknologia honen erabileran. Gainera, 3 ildo hauek konektatuta daude, izan ere, ulertu egin behar dugu zer den hau. Hau. Izan ere, izenak jada nahasmena sortzen du, izan ere, ez dago adostasun bat mundu mailan adimen hitzaren inguruan. Beraz, beti gustatzen zait errepaso txiki bat egitea, harira joan aurretik. Zer da hau? Zertaz ari gara? Beraz, ibilbide hau proposatzen dizue, lehenengo 2 puntuak oso azkar pasatuko ditugu. Filosofikoagoak dira, azterketa kulturalekin dute zerikusia. Eta, klaro, lehenengo gauza zer da, beharri izan bat daukagu gure ikuspegia izateko, goazen hori defendatzera. Gauza honen inguruko ikuspegi propioa garatu behar dugu. Ostean, errepaso bat egingo dugu, AAren ontologiatik, kontzeptuaren sorreratik, hype hori jaisteko. Hiperbole badaukagulako teknologia honen inguruan eta bere gaitasunen inguruan. Horrela, ulertuko dugu zer nolako potentziala duen, bai noski, baina mugak non dauden ere ikusiko dugu. Izan ere, mugak ikusita gero erabaki garrantzitsuak hartu ahalko ditugu. Gero joango gara gure gaira mugatzen, AAren etika eta kontutan hartu beharreko oinarriak, ikuspegi orokor batetik, baina gero joango gara komunikazioaren esparrura mugatzen. Esan bezala, teknologia hau leku guztietan dago eta forma askotan. Beraz, horrela joango gara, zehazten joango gara, kontu hau, gero ikusiko dugun zer nolako ambivalentzia jokatzen duen kazetaritzak AArekin, eta gero bukatzeko gehien kezkatzen gaituena jorratuko dugu. Nola erabili AA arduraz edabidetan, edo zer nolako hausnarketa egin dezakegu lagungarri izateko guretzat? AAren inguruko ikuspegia, labur-labur, zertarako balio digu? Oso gauza garrantzitsuak definitzeko, kazetaritzan edo beste edozein alorretan, esate baterako. Zein erabilera emango dizkiogun AA horri, erabiliko ditugun tresnak aukeratu beharko ditugu, erabaki garrantzitsua da, eta zein puntutaraino erabiliko ditugun. Hau da, zein kasutan ez da AA erabili behar. Nik uste kazetaritzan eta sektore guztietan hori ezinbestekoa dela. Zein tresna erabiltzen dugun jakitea. Batzuetan, ari interesgarria iruditzen zait pentsatea, zer den makinak egin izango du, ezin izango duen hori.
nos va a servir, por supuesto, para comunicar. Egia da teknologia erabilgarria dela, zorroztasunez berri emateko, baina kontutan hartu aurreko guztia. Goazen orain ikuspegi desberdinak ezagutzera. AA-aren inguruko lehenengo ikerketa lan ez hitz egingo dizuet, badagoelako jendea, honen inguruan asko dakiena, teknologiaren inguruan asko dakiena. 2029an izaki autonomo, kontziente eta oso inteligentekin biziko gara. Bueno, sari pilo bat jaso dituzten pertsona dira haue pantailakoak, Ez dut arazorik ikusten makina batek gizakien gauza bera egiteko, baita sentitzeko ere. Makina batek jarduera edo beto esan da jokabide koherentea baldin badu eta ekintza koherenteak, kontzientzia onartuko du. Edo, AA kontrolatzeko modurik badago, aurkitu bar dugu berandu egizan baino lehen. Beldurraren diskurtsoare badaukagu. Eta orain beste 4 pertsona potente ditut, hauek ikerlariak dira AA-aren arloan. AA ez da gai ulertzeko edo arrazoitzeko, beraz egungo burbuila desinflatuko da. Makinek arazoak konpontzen dituzte, baina datua behar dituzte, makinek ez dute sentimendurik izango, eta oso nazgarria da hoiek izaki bizidunekin nahaztea, edo komunikatu nahi dudanean, ez dut pentsatzen aurrekoaren ostetik zein hitz joan behar den, ni nahi dudana da esan nahi bat transmititza. Ikusten duzonez ikuspegi erabat ezberdinak dira, baina guztiek ere asko dakite teknologiaren funtzionamenduaren inguruan. Eta, hau da enpresari aplikatutako ikuspegia, OpenAI. Hau da adimen artifizial orokorra sortzeaz arduratzen den enpresa bat, suposatzen da honek gizakia ordezkatuko duela noizbait, eta egia da termino hau 70ko hamarkadatik existitzen zela, baina berdefinitu egin da enpresa honetan. Eta esaten dute AGI hau definitzen dutela, lantzen dutela, eta izango dira oso autonomoa diren sistemak, gizakiak baino beak izango direnak, ekonomikoki balioa duten jarduera gehienetan. Kontuz, baldintzatzen gaituelako honek erabaki batzuk hartzeko orduan. Klaro, garatuko dut ekonomia aldetik onurak ekarriko ez dizkidan teknologia, ez, hau azkenien ikuspegi interesatua da. Eta badu zerikusia perfekzio kultural honekin, ez da gure kulturan hain errotuta dagoen hori, makina eta gizon aurrez aurre gizona makinaren kontra. Irudia bilatzen baditugu, interneten, AA jarri, edo antzekoak, gure unibertso kulturalean, hainbat eta hainbat irudi daude, hauze bezalakoak, Kasparov makinaren kontra, makinak gizonari irabazi zion. Edo Terminator, edo film horiek guztiak, Frankenstein baita. Menderatu ezin dugun makinari buruzkoak, eta makina gizakia gaindi dezakelako diskurtso hori ematen dute, ezta? Teknologia maitatzen dugun oiontzat, teknologia erabiltzen dugun ontzat, hostila da hau gizakiarekiko. Uste dugulako teknologia gure zerbitzura egon behar dela, eta gure ongizaterako izan behar dela, kudeatu beharko dugu, gobernatu beharko dugu bai, baina gure ongizatea lehen etxiz, eta gure onerako beraz, ordezkatuko gaituelako diskurtso hori, gizakia hobetuko duela, eta ez dator bat ere bat gure ikuspegiarekin. Beraz, zer gertatzen da kontakizun hauekin? Batzuetan nahasgarriak direla. Hala, edabideok azkenean horrelako gauzak argitaratzen ditugu. Eta azkenean galdera bat egiten diogu ezinbestan gure buruari. Bagenekien kontzeptu edo hitz batzu zer esan nahi zuten, baina orain ez daukagu horren argi. Ez dakigu zer diren.
Aquí hablamos de que la IA es Izan ere, hemen esan dugu, sormenez baliatzen dela, esaten dala, dala. Baina esate baterako janaren filosofoak, beste askok bezalase, duela hamarkada askok, hausnartu zen honen inguruan, eta ziurretzela doz egongo, haren entzat, sorkuntza jarduna, pertsonena delako, pertsonak munduan parte hartzera garamatzan prozesu bat da, eta ez produktu bat. Baina gizarte honetan, al final lo que vale es lo que acepta el mercado, ¿no? merkatuak onartzen duen hori da importanteena. Eta makina horrek sortzen badu, produktu bat da, baina merkatuak hori onartzen badu, saltzen dielako, hori ja sormena da, eta listo. No es solo un producto, es Baina sormena ez da produktu bat bakarrik, prozesu bat ere bada. como os decía, Esan bezala, munduan parte hartzera garamatzan prozesu bat eta ezinbestekoa da, gizakion ongizaterako, izaki sortzaileak garelako. beneficioso para Eta onuragarria da guretzat, gure zikerako, gure bizitza sozialerako. Bueno, al final, pues, Bueno. un poco la conclusión antes de avanzar es que Aurrera egin aurretik ondorio hau atera la genezake. tecnología acaba Teknologiaren inguruko kontakizunek baldintzatu egiten dute teknologiaren erabilera. la regulación y eso también Eta araudia baita ere, hau edabidetan gertatzen da. que adoptamos la tecnología Edabideok consecuencia de cómo la teknologiaren erabilerari erreparatu behar diogu gure ikuspegi eslatzen dielako. Bueno, ona hemen adimen artifiziala proposatu zuen pertsona John MacArthur, hau Dartmoutheko konferentzian izan zen, 20. mendearen lehenengo erdialdean, eta bueno, berak esan zuen makina adimendunak egin zitezkela, uste zuelako adimena izan zezaketela makinek. Beraz, hau garrantzitsua izan zen, baina antzinarotik eta antzinako Greziatik historikoki makinak sortu nahi izan ziren, algoritmoetatik eta pasatuta gero Ramon Llull, erdiaroan, berak ere sortu baitzuen norela baiteko gailu bat, algoritmo bat zen, azken finean, erantzun erligiosetarako Adam Lovelock, eta 20. mendean, jada teknologia bere horretan sortu zenean, se origina lo que es el embrión de lo que hoy consideramos inteligencia artificial. sortu zen adimen artifizialaren Británico, quien hasia Alan Turing, primera vez una máquina zientzialari britainiar honek makina bat sortu zuen guztia konputa zezakena. fijaros que mucho antes de que Begiratu honi. este señor propusiera este concepto. Eta askoz lehenago gizon honek proposatu zen adimen artifizialaren kontzeptua. Bowden, que antes Bowdenek ere se llamaba simulación computerizada. Esto es simulazio konputerizatua deitzen zion. Hau gustatzen zait kazetariai azaltzea. pero un poco ese hype, ¿no? Hype hori apurtzeko nolabait, ez da azken finean, disiplina hau existitzen zen aspalditik, kontzeptu hau existitzen zen, baina kontsolidatu da kazetaritzari esker, kazetaritzan bultzatu delako, deigarria izaneagatik, eta gero simulazio konputerizatu ez denez termino sexy bat, kazetaritzari esker desterratu zen. Eta Alan Turinek berez, Se inventara este concepto kontzeptu tan hau, sexy, se imagina adimen artifizialen kontzeptu sexy asmatu aurretik, imaginatzen zuten makina hori norbait egongo zela. puede pensar en Eta gero galderak sortu ziren, makina batek pentsa dezake? respuesta a esta pregunta es importante. Eta erantzun garrantzitsua du galdera honek, izan ere, uste badugu, makina bat pentsatzeko gai dela, Más o menos, ¿no? funtzio gehiago edo gutxiago utziko ditugu bere esku. El, no me Beraz, ez naiz gehiegi luzatuko, Turingen testa planteatu zuen ikerlari honek eta 2 minututan azalduko dut. Eta guazen etika lantzera. Bueno, zuek ikusteko nondi datorren hau. una persona, el test dice, plantea Alan Turing para Alan Turingek zera dio? máquinas inteligentes Makina bat adimenduna den ala ez definitzeko, ¿no? Es test bat egin behar dugu. a través de un ordenador. Pertsona batek ordenagailu bat hartzen du eta makina bati galdera bat egiten dio eta pertsona bati baita ere teklatu erabiliz eta bestaldean nor dagoen ikusi gabe. Eta lortzen badu Tienes la máquina, erantzunen arabera asmatzea nor den makina eta nor con lo cual gizakia akabo, baina ez badu bereiztea lortzen makinak adimenduna delako da. Beraz zer dio Turingen test honek, makina bat adimenduna izango dela, la inteligencia. oso ondo simula badezake giza adimena. Pregunta al final es Baina azkenean galdera zein da, makina bat modu adimentsuan konportatzen bada, adimenduna da? hay cada uno. Erantzunak askotarikoak dira. Esta idea ha obtenido, bueno, es la pregunta que ha Galdera hori da nagusi izan dena haren inguruko eztabaida gaur egun arte,
Eta hemen dugu beste kritika moderno bat, italiar batena, berak esaten du, ari approach to learning algorithm and machine interference salami deituko bagenio. Galdetuko genukeia salami kalako kontzientzia motaren bat garatuko duen, emoziorik izango ote duen, edo giza nortasunen bat izango ote duen. Bueno, horrela ere planteatu daiteke daukagun erronka komunikatiboa gai honen aurrean. Hiztegira joatzen badugu, ikusten dugu sistema adimentsuei buruz hitz egiten dela eta suposatutzat ematen dugu horretaz, katalanez, baina gaztelaniaz drai hiztegian, akademiaren hiztegian beste modu batera esaten dute. Esaten da giza adimenak egiten dituenak bezalako edo konparagarri egin eragiketak egiten dituzten programa informatikoak direla. Beraz, definizioetan ikusten dugu, gauza desberdinak kontzeptuak modu desberdinetan jartzen direla. Errepasu hau egin dut, laburpen hau egin dut, ikuspuntu interesgarri zen daitekelako, nire ustez, baina oraingoa zen gauza praktikoagoetara. Azteko, haren ikusmolde etikoa lantzen azteko, lehendabizi borrokatu beharko dugu lehengo marko hori, ordezkapenaren ordez, osagarritasunaren markoa azpimarratu beharko genuke. Zer da osagarritasuna? Ulertzea potentziala baduela, ahalmen handiak ematen dizkigula, baina mugak ere badituela. Eta orduan hemen oso kasu zoragarriak topatu ditzakegu. Adibidez, medikuentzako laguntzaile bezala, minbiziak detektatzeko. Zuk makinari ematen dizkiozu milioika argazki, minbizia daukaten kasuenak, eta makinak laguntzen dizu. Asko zera arrakasta probabilitate handiagoarekin, jakiteko noiz egon daiteken minbizia edo noiz eiz. Edo beste hau ere zoragarria da. Hizkerako uniformean idatzitako tabletak berehala itzultzen dituen zerbait da, edo programa bat da. Edo baita biologian espezie berriak detektatzeko hainbat datu base gurutzatu eta gero, datu horiek guztiak batu eta gero, non deskubritu dituzten hainbat espezie berri. Orduan, hau dena, hau denak balio digu mito batzuk hausteko, adibidez, teknologia neutroa dela. Edo zein teknologia mailu bat bezalakoa da, balioko dizu, hiltze bat jartzeko edo norbaiti buruan kolpe bat emateko. Beraz, kontuz ibili behar du, teknologiak beti erabilera bikoitzak ditu. Ikusi dezakegu zer gertatu duen telefono mugikorrarekin, nolako eragina izan duen gure bizi moduan, edo sare sozialekin, beste horren beste, gure harremanak, gure munduarekiko harremanak aldatu egin ditu teknologiaren bitartez horregatik, ezin da esan neutroa denik, beti aldatzen gaitu. Eta objektibotasunaren gaia, ustez, makina batetik ateratzen den guztia, kalkulagailu batetik aterako baliz bezala da, hau da, datu horiek objektiboak direla pentsatzen da, baina hori mito bat da, eta baztertu beharra dago. Izan ere, datuak ez badira kalitatezkoak, makinak emango duen outputa ere ez da izango kalitatezkoa, akatsak izango ditu, sesgoak izango ditu, edo arriskuak ere bai. Adibidez, Googleen algoritmoak, badakigu nola funtzionatzen duen, algoritmo horrek erantzun bat ematen badizu oso zorrotza ez den galdera bati, kontuz ibili beharra dago. Adibidez, Espainiako poliziak erabiltzen du algoritmo bat kalkulatzeko genero indarkeria jasaten duen persona batek zer nolako arriskoa daukan erasoa jasateko, eta hori oso problematikoa da nola galdatzen diozun.
dataismoa deitzen zaio horri pentsatzen dugula, makinak ondo egingo duela, makina bat delako, baina hain zuzen ere, kalkulua etzen ondo egin eta emakume bat hil zen honen eraginez. Ez zelako ondo kalkulatu, hor benetan zegoen arriskua, orduan magistratu batek, epaile batek dioen bezala, algoritmoek batzuetan ematen dute itxura objektiboak izateko, baina horrek pertsona batzuen eskubideak zanpatu ditzake. Orduan kontu zili behar dugu makinekin, makinak ez direlako neutroak, edo ez direlako objektiboak beti, gizakiok uste dugu ez garela perfektuak hain zuzenare, emozioak dauzkagulako eta makina batek ez dituela, baina kontu zibilehar dugu horrekin. Orduan, une honetan, guztion artean, berrikusi beharko ditugu gure begiradak, makinei buruz dauzkagun eta teknologiari buruz dauzkagun begiradak. Badugu hemen beste algoritmo bat, Katalunian erabiltzen dena, aspalditik, erabakitzeko ze aukera daukan kartzelan dagoen norbaitek kanpora irteteko baimen batekin, lizentzia batekin. Bueno, hemen berriro ere, nahi arabiliok idatzitako artikulu batean, eta Pablo Jiménez Arandiak ere idatzi zuen gai honetaz, algoritmo honek ere erakutsi duelako, badituela akats batzuk esan dezagun, edo sentsibilitaterik ez daukagulako. Noski algoritmoak ezin dute sentsibilitaterik eduki, baina ikerketa hauek frogatu dute makinak ez dituela behar dituen baldintza guztiak era honetako erabakiak hartzeko giza superbisiori gabe. Beraz, kontua ez da, menderatuko gaituen edo suntsituko gaituen, baizik eta gehiago kezkatu behar gaien gara beste gauza hauengatik, adibidez, heriotza optimizatzeko, gazan gertatzen ari dena. Hau da, suntsipena eta heriotza optimizatu egiten dute, benetan superbizio nahikorik izan gabe. Militarren zaintzarik eduki gabe, nolabait esan da, edo Txinan kontrol sozialerako daudenak, kredito sozialak, ondo portatzen diren hiritarrei puntuak ematen zaizkie eta gaizki portatzen diren kendu egiten dizkie eta gero horiek ezin dute bideiarik egin edo bideia batzuk egin edo zen dituzte gauza batzuk egin. Beraz, eskubideen kontra dijoa. Eta ez da beharrezkoa Txinera joatea. Ikusteko nolako erabilerak egon daitezken pertsonen eskubideen kontra, hau duela pare bat eguneko kontu bat da. New Yorken lege berri batek uzten die janarien prezioei erabakitzen pertsonen datuen arabera. Adibidez, bizi diren tokiaren arabera. Eta nor zaren, arrautzek prezio bat edukiko dute edo bestea. Hemen, Amazonen biltegi bat, edo almazen bat dago, da, Espainian dagoena, langileek gailu bat eraman behar dute gainean, kalkulatzeko zenbat denbora pasatzen duten lan bat egiten, eta denbora gehiegi pasatzen baldin badute, soldata gutxitu ingo zaie. Beraz, esplotatzeko sistema bat da, edo taberna honetan, bideo ezagupena egiten da hemen, eta hemen kontatzen du zenbat kafe zerbitzen ari diren, eta zenbat denbora pasatzen duen bezero bakoitzak taberna horretan. Beraz, erabilera honetan geure burua optimizatu nahi dugu. Eta, ikusten duzue, nola irudiak esaten dituen datu horiek. Edo lehen aipatu ditudan sesgoak, diskriminazioak eragiten dituenak, makina hau leku guztietan dago, adibidez, langileriak aukeratzeko. Adibidez, ingeniaritzarako emakumeen kurrikulunak baztertzen zituen, iraganean beti gizonak kontratatu direlako, eta makinak datu horiek zituen, beraz, makinak esaten zuen emakume guztien kurrikulunak baztertu egiten zirela emakumeak izate hutsagatik.
honek argi erakusten du sesgo horiek nolako eraginak dauzkaten. Eta sesgo horiek, modu askotara gero gauzatzen dira. Hemen daukazu Midjourney, autista den influencer bat da, berak konsulta bat egin zion, esan zuen, pertsona autista bat erakutsi, argazkietan, eta eman zizkioten 50 irudietatik, ia denak gizonak ziren, ia denak umeak, eta denak triste agertzen ziren. Beraz, sesgo hauek finkatu egiten dituzte estereotipoak. Eta nik esango nuke beraz, gauza hauei batez ere egon behar dugula adi, edo ingurumenean egiten diren isurketen gaian ere, kontuan izan behar da, honek denak funtzionatzen duela, era honeteko almazen erraldoiak erabiliz, horiek oztu egin behar dira, eta beraz, baliabide natural ikaragarri mordo bat kontsumitzen dute, ura ere bai, ozteko, eta horrek beraz, eragin ikaragarri dauka ingurumenean. Edo administrazio publikoan ere, oso erabilgarria, oso baliagarria izan daiteke, pertsonekiko harremanak hobetzeko, burokrazia gutxitzeko, era honetako gauzak egiteko zoragarria da, baina gehiegi guzten baldin badiezu egiteko gauzak, berbada, hemen daukagun, algoritmoa bezalako zerbait, Espainiako gobernuak erabakitzen du, algoritmoaren bitartez, nork jaso ditzakeen laguntza sozialak argia ordaintzeko, berez arazoak dauzkaten pertsonentzat dira, bosko ditzen da algoritmo hau, eta ikusi zen, hainbat pertsona kanpoan uzten zituela, baldintzak bete bai, bazeruzkaten baldintzak eskubide hori betetzeko, baina baztertu egiten zituzten inorketzekin zergatik. Horren, ONG edo gobernuz kanpoko erakunde batek egin zuen azterketa bat, eta hainbat jenderi deitu zien, jakin zuten persona asko gelditu zirela bono hauetatik edo laguntza hauetatik kanpo, eta justiziak uko edo ez estatu zuen kode iturria irekitzeko aukera. Horan errekursoak aurkeztu ziren eta auzitegi gorenera iritsi zen, eta duela gutxi erabaki zen, hain zuzen ere, demandaren kontra. Hori gertatu izan ezpalitz, batzen posible izango. Kontuan izan behar da, era honetako eskabideak batez ere beharrik handiena daukaten personek egiten dituztela, eta ez daukatela denbora nahikorik reklamazioak egiteko. Hortaz, hemen ere, desberdinkeriak handitu egin daitezke, nori emango zaio era honetako laguntzaren bat, espaldin badago arreta pertsona baten aldetik, hemen ere ardurak kendu egiten baitira, historikoki ere badaukagu arazo hori. Ordenagailuak esaten du eta hor konpon, hori ez da A-aren arazoa, baina A-ak hori guztia areagotu egiten du. Eta ikuspuntu etikotik adi egon beharra dago. Edo gure alorrera etorriz, hau da komunikazioaren esparrura etorriz, egia da, erreminta hauek, tresna hauek oso baliagarriak izan daitezkela gauza batzuetarako. Erreminta asko daude, tresna asko, Midjourney, ChatGPT, edo Gemini, edo Google, baina askoz ere gehiago ere badira. Sortzaile edo generatiboaren tresna asko daude. Eta gaur egun interneteko eduki guztiekin entrenatu dira, inolako baimenik eskatu gabe, naiz eta egile eskubideak eduki ere. Horregatik New York Timesek eta beste hainbatek demandak aurkeztu dituzte konpainioien kontra, beraien edukiak erabili direlako, beraien ereduak entrenatzeko. Eta y es esta visión de las corporaciones que se alimentan del Big Data que ven... Big Data erabiltzen duten korporazio hauek meategi bat bezala ikusten dute internet. Eta kreatibitate kolektiboa lapurtzeko arazo handia dago. Hemen daukagu Twitterren ari bat, era honeteko
irudiek frogatzen dute makina hauek babes eskubideak, egile eskubideak dauzkaten irudiekin elikatu egin direla. Eta beste honetan ere desinformazioaren arazoa ere badago. Albiste hau, The Guardianek argitaratu zuen, esateko Valentziako danaren irudiak ez zirela faltsuak. Erresuma Batuan ari ziren pentsatzen irudi horiek ez zirela egiazkoak, ezin zuten sinetsi. Beraz, zein zen hemen albistea? Irudi horiek ez zirela faltsuak. Izan ere, gaur egun batzutan ez dugu jakiten zer den egiazkoa eta zer ez. Eta errepaso hau egin dut, baina gero errobotika asistentziala daukagu, edo zaintzarako errobotika, edo hezkuntzarako alde guztietan daude. Eta puntu honetan, nik uste dut, kontuan izan behar dugula, inoiz baino garrantzitsuagoa dela gure gizatasuna. Eta gizatasun hori defenditzea. Gauza guztien dimentsio moral eta psikikoak defenditu behar ditugula. Horiek ematen dizkigutelako tresnak erabakitzeko zer erabilera eman eta zein ez makinari. Hau da, gizakiaren kontrakoa den diskurso horri buelta eman behar diogu. Izan ere, gerota gizatasun handiagoa behar dugu. Gerota humanoagoak izatea behar dugu. Eta banator gure esparrura, kazetaritzaren, nire mintzaldiaren amaieran, lehendabizi, irudi honekin azalduko dut nolako harremanak dituen kazetaritzak A-arekin. Nik uste dut askoz lehenagotik sortu zela, plataforma handiak sortu zirenean, 2000-2010-an, sare sozial horiek denak, plataforma horiek adimen artifizialarekin funtzionatzen dute, eta horiek ekarri zuten orain kultura algoritmikoa deitzen dugun hori. Tinderren, Amazonen horiek denek azkenik zer egiten dute? Erabat baldintzatzen dute jasotzen edo kontsumitzen dugun informazioa eta beraz gure erabakiak ere bai. Beraz, realitatea ulertzeko modua erabat baldintzatzen dute eta eragin ikaragarria daukate gizartean, kulturan, politikan eta ekonomian ere bai. Eta kazetaritzara etorriz, kazetaritzak lehenago zeukan eragin hori, eragin sozial, kultural, politiko eta ekonomiko hori, oraindik badauka, baina orain A-aren eragina ere nabaritzen dugu. Hemen itsasontzi bat ikusten dugu, itsasoaren erdian, zalantza edo ziurgabitasunaren erdian, beraz, metafora bat da, kazetaritzari buruz, plataforma handiekin, eta galdera asko sortzen zaizkigu adibidez, kazetaritza gai izango alda plataforma hauekin batera bizitzeko modu orekatuan, edo aurkituko ote du negozio eredu bat, hori hasieratik bertatik egon den galdera bat da, edo ze puntutaraino edabideek sortu behar dituzte eduki natiboak sare sozialetarako, edo zer egin dezakegu Google eta sare sozialen mendekotasunak sortzen dugun informazioaren kalitatea ez ondatzeko. Aspalditik ari gara honelako galderak egiten gure buruari, baina bapatean A-aren bigarren aroa dator, A sortzailearen aroa. Eta galdera gehiago ekartzen dizkigu gainera eta batzuk antzekoak dira. Adibidez, edabide tradizionalak bizi jarraitu ahalko dute eduki banatzaile handiekin, sortzaile erabiltzen dutenekin, edo zer nolako ikusgarritasuna emango zaio jatorrizko edukiari, testu inguru honetan, edo hitzarmenak egin ahalko dira OpenAI enpresekin,
Ez da dakigu erantzuten, edo ze gertatuko da egile eskubidekin, ¿Desarrollará la Unión Europea edo Europar Batasunak bere eredua edo haren azpiegitura bera garatuko ote du. Hor gabetasun ikaragarriak dauzkagu, galdera ikaragarri handiak dauzkagu, eta hoiekin bizi beharko dugu. Bitartean nabigatzen jarraitu beharko dugu. Edo jendeak zenbateko abiadurarekin onartuko dituen AA sortzailearen erremintak edo tresnak eta zertarako erabiliko ditu. Oraingoz, badirudi egun, gauza personalak edo konpontzeko erabiltzen direla, baina AA-ren enpresa handiek zer nolako negozio eredua izango dute. Legonan artikulu interesgarri bat argitaratu zen, esaten zuena, errentagarritasunik lortzen ezpalin bada, publizitatearen alde makurtzen ari direla gehiago, Googleek edo sare sozialek egiten den bezala. Orduan, tresna hauek, personai buruz hainbeste gauza dakizkiten hauek, eredu horren aldeko apustu egiten baldin badute, Google eta sare sozialak bezala izango dira, baina 1000 aldiz handituta, beraien esku egongo gara guztiz. Edo, edabideek nola adoptatu behar dugu teknologia hau. Biztan baita, botere edo ahalmen transformatzaile, eraldatzaile handia daukatelela teknologia hauek, eta ikusi behar dugu horrek handitu ez ote duen egingo gure krisi ontologikoa, zer den kazetaritza, zertarako den, ze balio eskaintzen dion kazetaritzak gizarteari. Eta jakina, hemen gure ustez, kazetaritzaren izaera zehazteak behartzen gaituela bere helburura itzultzera. Zein da bere helburua? Kalitatezko informazioa ematea jendeak erabakiak hartu ahal ditzan, baina baita elkarrizketa demokratikoa bultzatzea horren bitartez ere. Orduan, zer gertatzen da AA erredakzioetara iristen denean, eta hemen bagatoz gure eguneroko lanera. AA erredakzio batera iristen denean erabakiak hartu behar ditugu. Zertarako erabiliko dugun, adibidez. Horan, pentsatzen dugun lehendabiziko gauza da, prozesu batzuk nola optimizatu, nola hobetu, kazetariak liberatzeko, neurri batean, hori oso ondo dago, baina jakina, beste ikuspegi bat ere eduki dezakegu, horren gainean. Eta ez dira kontrajarriak, baizik eta osagarriak. Beraz, hemen erronka da, oreka aurkitzea bi begirada hoien artean. Da, optimizazio eta automatizazio alde batetik, adibidez barrian, metadating egiteko erabiltzen ari dira. Hor, kazetarientzat, zoragarria litzateke, aparatu horiek erabiltzea, hainbat funtziotarako. Baina gero beste ikuspegi hori, eraldatzaile hori, zer egin dezakegu orain AA-rekin lehenago ezin genuena egin. Adibidez, Pandoraren paperei buruzko ikerketa egin zen AA-ri esker, gai delako datu base ikaragarri zabalak aztertzea, patroiak aurkitzeko, eta hor konturatu ziren, hainbat ebasio fiskal aurkitu zela, edo satelite irudiak erabiliz, ikusi zen Gazan zein lekutan bombardatu zen, eta irudi horieken gabe ezingo zen jakin, kazetaririk ezin zelako barrura sartu. Orduan, ikuspegi eraldatzaile horrek badu zer ikusirik beste gauza batekin, hau da, nola erabili teknologia hori gure balioak indartzeko, gure kultura, gure hizkuntza indartzeko ere bai. Beraz, dena ez da optimizatzea, dena ez da bakarrik automizatzea, bi begirada horiek behar ditugu.
Eta behar bada batzutan ikuspegi oso ekonomizistak daude eta batzutan humanistagoak. Ordan geure buruari galdetu behar dugu, non kokatzen gara hemen ekonomizismoak batez ere lehentasuna ematen baldin badio ekonomiari, beste edo zer irizpideren gainetik, aurreztu ahal baldin badugu, produktibitatea handitu ahal baldin badugu, oso ondo. Bai, hori oso ondo dago, berez oso ondo dago. Baina kontuz, begirada humanista hori ere behar dugu, teknologia erabili dezagun gure ongizatearen zerbitzura eta hiritarren zerbitzura ere bai. Izan ere, kazetaritzaren helburuaren barruan dago begirada humanista hori. Gogoratu dezagun, gizartearen ongizateari ekarpena egitea dela kazetaritzaren helburuetako bat. Beraz, pentsatu behar dugu, edabideok ere hartu behar dugula begirada humanista hau teknologiari buruz. Eta orduan hementxe sortzen zaizkigu hainbat eta hainbat galdera. Hain erantzun errazak ere ez direnak, baina oso interesgarriak. Adibidez, nola lagundu ahal digu AAk informazio zorrotza lortzeko, adibidez, egiaztapenak egiteko, eta berda hor, pentsatu gabeko ideiaketara daitezke. Edo nola lagunduko digu konfiantza eraikitzen, edo pertsonak batzen eta ez banatzen, edo nola lagunduko digu jendea ezitzen, edo gure hizkuntza eta kultura sustatzen eta bultzatzen. Eta galdera horiek egiteko, begirada ekonomizista horretatik ihes egin behar dugu. Azken batean, teknologiaren erabilerak esaten du nolakoak garen zein den gure helburua. Bukaera aldera nator, modu askotan dago, redakzioetan, hemen duzue laburpen batean 300 kasu baino gehiago, komunikazio munduan era guztietarako helburuekin erabiltzen ari da, kazetaritzaren kate osoan informazioa batzeko edo biltzeko, ikerketak egiteko, informazioa ekoizteko, edukiak sortzeko, era guztietakoak, edo edukiak formateatu, edo bideo horizontalean ordez vertikala egiteko, edo banaketa ere bai, edukia gomendatzen dute personen interesen arabera, edo irisgarritasuna hobetzeko, azpi idatziak egiteko, transkripzioak egiteko, hemen pixkat azkarrago ibiliko naiz, kontatu nahi nizuen, duela urte batzuk, hasi ginela ikerketa bat egiten, sortu zen lehen produktua, txosten hau izan zen, Kataluniako Informazio Kontseiluak argitaratu zuen, Katalunian edabideen etika aztertzen duen kontseilu bat da, estatu osoko kazetariei egin genizkien elkarrizketak, mintegi batzuk egin genituen, lantalde batzuk ere osatu genituen, Kataluniako edabiderik garrantzitsuenekin, lehendabizi aztertu genuen, haren etika, teknoetikaren ikuspegitik behiratuta, eta kazetaritzaren etikaren balio handienekin erkatu genituen, hemen dauzkagu askatasuna, justizia, egiazkotasuna, ardura. Horan, aztertu gonean zanulako dilemak ekartzen dituen AAk gure printzipio nagusiekin aldamenean, eta hemen gomendio batzuk argitaratu genituen 2021 batean, orain oso azkar laburtuko dizuet bukatzeko. Kontsulta dezakezue, baina jakin dezazuen gaur egun hainbat dekalogo ditugula eguneratuago daudenak, baina bere sasoian ikusi genuen garrantzitsua dela, komentatu dugun hau ezta, sesgoak daude, edabideetan forma asko har ditzakete, uste du guztiok oso argi dugula kontu hau, eta norbaitek argi ez badu datuen kalitatea ezinbestekoa da sesgo hauek ekiditeko, tresnetan, ezinbestekoa da prozesua gain begiratzea baita ere, ez da, azken finean makinak ezin du bere gain ardurarik hartu definizioz, eta guk hori bai egin dezakegu. Guk badaukagu hori, ardurari makinek ez, eta horregatik da garrantzitsua gure lanbidean.
egindakoaren ardura gure gain hartu, informazioaren gaineko ardura hartu. Garrantzitsua da baita ere, gardentasunez jardute adimen artifizialaren erabileretan. Pertsonek jakin nahi dutelako noiz erabili den adimen artifiziala, pribatutasuna baita ere, datuen babeserako erregelamendu orokorra babestu behar da, edukien pertsonalizazioa, hau da, gehien interesatzen zaien edukia eskaintza pertsonei, oso ondo dago, optimizatu egiten duzulako erabiltzaileen esperientzia eta interesatzen zaien edukia ematen diezu, baina agendako edukia erakusteari utzi gabe. Balioan jarri behar da baita ere, giza faktorea eta beste gauza bat, gero eta gehiago aipatuko dena. Erabiltzen dugun tresna mota, eta sor dezaketen mendekotasun teknologikoa. Mugatzaile izan daiteke interoperagarritasunaren aldetik, edo lotu gaitzakete kontratu murriztaileekin. Bueno, 2022ko azaroan ChatGPT jarri zen martxan eta orduan agertu ziren hainbat dekalogo, hainbat ideia etiko, duela urte batzutatik, gainera, bilduma moduko bat egin nuen, hemen 70 gidaliburu etikotik gora aurkituko ditazuen mundu guztikoak, eta orain berriarena ere gehituko dut, nola ez, badakitalako baduzuela. Eta ondorio modura, gidaliburu etiko hauetatik guztietatik, azkenean ondorioak antzekoak dira, ezta? Antzeko gauzak jasotzen dituzte. Hasieran ikusi genuen gainera. Printzipio handi hauekiko fidelak izan behar gara, gardentasuna, gizakien gainbegiratzea, egiaztapena, AA generatiboa mugatzea, egile eskubideak eta aniztasunarekiko eta inklusioarekiko konpromisoa. Hemen daukazue baita ere referentzia bat edo beste gidaliburu hauetakoa. Eta egiaztapenari eta gainbegirapenari dagokionez prozesuen kasurako. Ez da argitaratuko edukirik gizaki batek aldez aurretik gainbegiratu gabe, ANP pertsona batek beti egiaztatu behar du, Reutersen bai, kazetariek edukiak gainbegiratuko dituztela, hortxe daude gidaliburu etikoak eta guztietan printzipio hau da presenteen dagoena gardentasuna. Baita ere, Reuters hemen gardentasuna etikaren parte da ezinbestean, BBC, gardentasunei izjardutea, hortze dituzue beste adibide batzuk, USA Today, El País. Pribatutasunaren kasuan gauza bera, BBC, esate baterako, pribatutasunari garrantzi handia ematen zaio, USA Today, guztiek, baina ikusten duzu Davide bakoitzak garrantzia gehiago edo gutxiago ematen diola gauza konkretu bati, baina printzipioak errepikatzen dira, ondo aztertuz gero. Baina bakoitzak gauza batzu gaientzen ditu beste batzu baino gehiago, giza faktoraren kontuara ikusten da, ez egiaztapena bezain beste edo giza gainbegirapena bezain beste, baina hortxe dago. BBC-en hor dago, giza faktorea indartzea, neutralen baita ere, kazetarien talentuari lehentasuna ematea, eta labur bilduz, zein da eman nahi nizuen mezua guzti honekin. Azken batean, teknologia hau erabiltzeko moduak eta gure printzipioetara egokitzeko moduak, kazetaritzaren printzipioetara zein gure inguruko printzipioetara, horrek definituko gaitu azkenean. Horrek kokatuko gaitu. Eta berez egingo gaitu. Beraz, errepasoa egitearren, espero dut komentatu dizuedan guztiak gutxienez ideia batzuk eman izana, pentsatzeko da, hausnartzeko, ez da gogoratu nahi nuen oso garrantzitsua dela AA-aren ikuspegi bat izatea, AA-aren potentzialaren baina mugen baita ulermenetik abiatzea, irizpide kritikoak aintzat hartzea hype horretan erori gabe,
etika kontutan izatea, ez da, berdintasunik eza, ingurumena, egile eskubideak eta bar. Osagarritasun esparruak ezartzea, gizakia eta makina, elkarlanean, eta ikuspegi humanista horretatik jardutea, kazetaritzaren misioaren parte delako, eta uste du kazetari gehieno misioaren parte dela. Azken finean, kazetaritza ikasten badugu, azken finean, gu guztiok justizia sozialarekiko desioa daukagulako dela. Eta ikuspegi humanista hori bat dator gure izaerarekin baita, eta bukatzeko kazetaritzaren balioen zerbitzura jarri behar dugu. Eta honekin bukatu dut, eskerrik asko guztioi entzutagatik. Egunon guztioi. Eskerrik asko, Patrizia, oso interesantea eta gauza asko daude gogoeta egiteko. Baina, badokat galderaren bat, kezka batetik datorrena. Eta da, adimen artifiziala daukaten tresnen erabilerak, noraino eragiten dio kazetariaren lanari, lanaren muinari. Eta adibidez, kazetarian sormen gaitasunari. Edo kazetariaren interpretazio gaitasunari. Edo egiaren bilaketa horri, informazioaren bilaketari. Edo eta bere nortasunari ere bai, ez? Hau da, ze personalidadearekin eta ze estilorekin lan egiten duen, ez? Eta ikusten dut, gai hauetan, aipatu ditudan gai hauetan, ez dagoela behar besteko gogoetarik, ez? Planteatzen direnean, gidak edo kode deontologikoak eta bar, baina gai hauetan ez dago hainbeste gogoetarik. Eta adibide bat jarriko dut, ez? Hau da, oso errez onartzen da adimen artifizialako tresna batzuek lagundu aldiotela kazetariari titularra aukeratzen. Titular batzuk iradokitzen, proposatzen, eta bar, ez? Eta nire galdera da, hori ez doa noraiteko kazetariaren interpretazio gaitasunaren kontra. Osea, delegatzen balin badu titular bat aukeratzeko orduan edo pentsatzeko aukera ezberdinak, horrek ez dio eragiten bere gaitasunari. Hau da, enfokea, nor jarri behar du, ez, artikulu batean enfokea, makinak edo kazetariak. Horrez dago arazo etiko larri bat. Eskerrik asko. Pues muchas gracias por tu pregunta. Eskerrik asko zure galderagatik, iruzkinengatik. Zuk planteatzen duzuna garrantzitsua da eta gainera oso filosofikoa da funtsean. Esan bezala, niri gehien interesatzen zaidana da baita ere, ez da, badu trasfondo filosofiko bat, eta honek zer ikusia du erabakitzarekin, ez da, zein pututaraino azpikontratatu nahi dugu hitzaren artikulazioa, hau ez da dozen kontu. Hitzaren artikulazioak interpretazioa dakar. Zuk pentsatzen eta sentatzen duzun hori erakustea dakar, ekitate baten inguruan. Hori egiten dugu kazetariok. Zer gehiago dakar? Munduarekin erlazionatzea, esaterako. Eta hitzaren artikulazio horrek zure izaera ere azaleratzen du. Kazetaritzaren kasuan, bai, zer ikusia izan dezake goiburu bat aukeratzarekin edo tekstua idaztearekin. Eta lehen komentatu dugu, ez da? Zer gertatuko da hemen azkenean? Norbanako hori, eta zentzu guztia du, kolektiboari ere iritsiko zaio, sektore osoari, baina norbanako mailan gure buruari galdetu beharko diogu zein puntutaraino delegatuko dugun hitzaren artikulazioa.
pienso que tiene Esango nuke, una mirada individual. ikuspegi individualetik aztertu behar dela, baina gero kolektibotik baita. Adimen artifiziala A la hoja en blanco. zuriz dagoen horriari aurre egiteko erabiltzen da batzuetan. Lagungarri modura ez da, sorkuntza prozesuetan eta ez bakarrik testua sortzeko, irudiak sortzeko baita. Eta hori erabilgarria da, baina zer da erabilgarria bakoitzarentzat? Gure izaeran, norbanakon izaeran, jakin mina dago, ikasten jarraitzeko borondatea, sormena adierazteko beharra, egiazkotasunarekiko konpromiso erakustekoa, norberarekiko egiazkotasuna eta fideltasuna zein informazioarekikoa. Eta makina batek iradokitzen badizu, horrek ez du esan nahi zure ordez erabakiko duenik, iradokitza ez da erabakitzea. Berriro diot, beraz, badaude sistema batzuk teorian laguntza ematen dutenak, eta ez dutenak ordezkapenik suposatu behar. Eta batzuetan nabardura hoiek bere iztea da zaila. Pertsona batzuetan amore emango dute, beste batzuk ez. Beraz, hori estandarizatzea gerta daiteke, erabakitzen badugu ez erabiltzea, baina uste dute ezinbestean jendeak erabiliko dituela. Hala ere, erabakia hartzeko errealitate hartu behar da kontutan, baina autopertsonala da. Azken finean, etika ez da kimika purua. Duela ez dakizenbak gidoilari batek zera zioen, eta gainera iruditu zitzaidan erabat errespetagarria zela. Gidoilari batek esan zuen, etzuela inoiz adimen artifizialik erabiliko. Gana gidoilari bikaina zen, ez naiz oroitzen nor zen, baina film potenteak egindakoa zen. Eta esan zuen inoiz etzuela adimen artifiziala erabiliko, eta arrazoiak eman zituen, berak zioen, lehen komentatu dugunaren pareko zerbait, ez da? Sormen prozesuak zoriontzu egiten zuela, eta gainera moteltasun hori errespetatu behar da sortzeko prozesuan, badirudilako dena azkar egin behar dela, gero eta azkarrago, benga, urrunago. Tresnek albidetzen digute gehiago egitea denbora laburragoan, baina badirudi gu geuk ere denbora gutxiago daukagula eta beraz bukle horretan sartuta bizi garela. Beraz, nik uste dut zuk egindako galdera oso filosofikoa dela eta ez du erantzun errazik, saiatu naiz ideia batzuk botatzen, erabilgarri izango direlakoan guztiontzat, pentsatzeko zer egingo genuken horrelako egoeretan. Eta uste dut gure sektorearen kasuan beti norberaren interpretazioa gailendu behar dela. Eta ez dugula inoiz utzi behar tresnak gure ordez erabakitzen. Eman beharreko informazioaren inguruan, batez ere. Hor gainera balio erantzi badago, orain. Klaro, existitzen den informazio guztia zirkulatzen ari da, baina balio erantzia zerk emango digu. Eta oso ikuspegi praktiko batetik esango dute, realitatera nator. Azken finean, informazioa, existitzen etzen informazio berria sortzeak horrek dakar balio erantzia eta makinak ez dauka hori pertsona batek baino ezingo du egin. Herritarrek zer jakin beharko luketen bere buruari galdetzen dion pertsona batek bakarrik egin dezake hori. Beraz, kazetaritzan, beste lanbide batzuetan baino gehiago, esango nuke, defendatu egin behar dugu gure autonomia, pertsona gisa eta profesional gisa. Espero dut horrekin erantzun ona eman izana, norberak bere gogoeta egin dezan galderaren inguruan, oso galdera zaila, baina garrantzitsua izan delako. Aldez aurretik eskerrik asko interbentzioagatik eta bastante arkagarria izan da hein handi baten. Hitz egiten zenun inteligentzia artifizialen sesgoez eta pixkat hizkuntza zer hitz egin duzu. Eta hemen Euskal Herritik ere egin izan da lan asko, ez? Esan ez ze puntora arte euskeraz egitea gauzak, ez? Ere beste begira bat ematen dizun errealitatearena, lanketarena eta bar, ez? Orduan,
Eta ikusten da azkenean inteligentzia artifizialak balio duela hainbaten zentralizatzeko hori eta ideologia bakar baten bilaketa horretan, pues honik eta gehiago indartzeko, ez? Orduan, galdetu nahi nun, ea ze alternatiba ikusten dian inteligentzia artifizial bakar horri, ez? Porque gaur egun igual ChatGPT erabiltzen dugu CSO Perplexity eta beste bizpairu, ez? Baina, Euskal Herrian egin dira saiakerak eta EHUtik informatika fakultatean eta saiatu dira inteligentzia artifizial, euskaldunak edo sustatzen. Eta liberan igual beharko litzateke inteligentzia artifizialen bat esan dugun moralitate guzti hau ere aplikatuko duna, ez? Igual gure baloreak ere errepresentatuko ditunak, ze esan duzu, osea, naiz eta saiatu gizarte bezala ez erabiltzen inteligentzia artifiziala, gero bakan bezala erabiliko da, azkenean sartuko da periodista bekarioren bat, eta nahiko du, ez? Dan eman, eta nahiko du horrela iritsi. Orduan, kontuan izan daia erabiliko dala, o behintzat Nikola presuponitzen dut, existitzen dira alternatibak etikoagoak dianak, lurraldekoagoak dianak, ze puntora arte da biablea ere bai hauek alternatiba bat izatea benetan ChatGPT-ri, ez hainbeste datu ditunak eta bar, ez dakit horren inguruko reflexioen bat edo. Sí, totalmente importantísimo. Bai, oso garrantzitsua da komentatu duzun hori. Katalunian esate baterako garatzen ari dira zenbait datu base, kalitatezkoak, gure hizkuntza ordezkatzeko. Gure kulturaren parte delako. Txiste bat eskatzen badiozu ChatGPT-ri, emango dizu, Kanadako bat, bera referente kulturalek ez dute zerikusirik guriarekin, eta hori gero eta geriagoakoa izan behar da. Izan ere behar izan bat da. Teknologia honek estandarizatu egiten du guztia handienen bidetik, ez da, kultura eta ezagutza handienak hartzen ditu. Claro, estos ¿qué hacen? Tienen el mantra este de... Zer egiten da kasu hauetan? Mantra badute adimen artifizial handi hauek. Dana, azkar. Guazen eguneratzera, interneteko eduki guztiak, guazen tresna bat egitera, oso enpresa errentagarri bat sortzera, eta noski, zer gertatzen da? Tresna hoiek kalitate gehiago dutela orain, norbait esatearren, edo eskuragarri daude gutxieneko kalitate batekin, funtzioak egin ahal izateko. El teléfono está contestando, está hablando con, no sé si está hablando con... Telefonoren bat ari da erantzuten, ez dakit nirekin ari den edo norekin. Telefono bat utzi dut hortik. Tresna hauek, eskuragarri ditugunak, ohikoenak dira, gehien ezagutzen ditugunak, baina aldi berean, eta hau zen hain zuzen ere lehen planteatukako galderatako bat, Europan pentsatzen ari dira eta erabakitzekotan ari dira azpiegitura propio bat gara daitekeen, kontutan hartuko dituena sentsibilitate kulturalak, baina horrez gain publikoa izango dena, azken finean irabaz asmoa duten enpresez ari gara. Eta eztabaida hau gertatzen ari da, hiperburokratizatutako inguru batean, eta hori oso moteldoa gure ritmo azkarrerako, ez da? Beraz, enpresak nolabait ari dira Copilot, ChatGPT txertatzen, eta presioa sentitzen dute kazetaritzan ere bai, azken finin erreakzionatzeko presioa sentitzen dute enpresa garelako eta mundu kapitalista eta lehiakorran bizi garelako. Eta erreakzionatzen ez duen horrek ez du lehiakortasunik. Beraz, inguru honetan oso zaila da tresna kualitatibo bat lortzea, behar dugun guzti hori izango duelarik, zu komentatu duzun bezala, baina horrek ez du esan nahi, ez da gertatuko ez denik. Eta, ondore praktikoetarako zentzuduna izan daiteke momentuz dauzkagun tresnak erabiltzea, alternatiba gutxi ditugulako funtzean, ez dakit alternatibaren bat dagoen esate baterako, irudiak sortzeko, baina, klaro, behar izan konkreto irantzuteko batzutan ez dute balio, baina, badaude tresna batzuk eti imetxez eta hauek guztiak, irudien sorkuntza prozesua dute, da gutxienez lekezkoak dira, edo bere irudi propioekin elikatu dira, beraz, baditugu adibide batzuk, tresnenak, erosotasun handiago emango digutenak. Beste tresna batzuek internet guztiko irudiak hartzen dituztelako askatasun oso, eta hori
hori ez da erosoa. Beraz, tresna batzuk badaude bai, erosoagoa direnak, baina egiatan oraindik ez da Europa mailako alternatiba bideragarririk existitzen. Esan beharra badagoela konpainia frantsesa bat, Mistral, uste dut orain Holandarrek erosi dutela eta badute txat bat, letxat deitzen dena, nahiko ondo funtzionatzen du eta haren helburua da lehiatzea, Europan dagoenik eta lehiakorrena da. OpenAI tresnak erabiltzen ditu eta sentsibilitate horiek guztiak barne hartu nahi ditu. Baita kontu legal guztiak ere, Europan azken finean legea murriztaileagoa delako atzerriarekin alderatuta. Baina niretzat momentu honetan zein egoeratan gaude. Ziurgabetasuna da nagusi, ez direlako erabaki asko hartun Europa mailan. Duela gutxi, Ursula von der Leyenek esaterako iragarri zuen, inbertsio handi bat egingo zela adimen artifizialaren arloan, baina inbertsio handi hori estatu batuetan inbertitzen dutenarekin konparatuta ez da handia. Beraz, erabakiak hartu behar dira, eta badirudi gero eta gehiago hitz egiten dela honen inguruan, egia da, baina oraindik ere ez da erabakirik hartu. Adi egon behar dugu, eta edozein momentutan tresna horiek eskuragarri daudenean, aipatu eta zuk esan bezala eskatu. Eskerrik asko berriz, Patricia. Jarraian, Aron Casanova hitz egingo digu. Aron aholkularia da Financial Times Strategies enpresan, eta eskarmentua du mundu osoko bezeroei laguntzen, adimen artifiziala ezartzeko prozesuetan, eta irakurleen diru-sarrerei lotutako estrategien arloan. Komunikabideen industriako bezero ugarirekin lan egin du, mundu zabalean erreferentziazkoak diren irratigintzako aitzindarietatik hasi eta tokiko hedabide natibo digitaletaraino. Adimen artifiziala albiste argitalpenean, kazetaritzaren boterea aro digitalean hitzaldia eskainiko digu. Aron? Bueno, hasteko bertan oso pozik nago, hemen egoteagatik, Aron Casanova naiz, FT Strategieseko konsultorea naiz, Financial Timesen adar bat da, 1000 kanal baino gehiagorekin egin dugu lan, eta hainbat estrategia eta taktika aztertu ditugu, baliagarriak direnak, mundu osoko albiste kanalentzat, eta gaur adimen artifizialari buruz hitz egin nahi dut, ikusteko zer nolako indarra daukan kazetaritza mota honek, eta nola ulertu hobeto kontzeptu hori, haren kontzeptua, eta nola aldatzen ari dien organizazioak edo enpresak honen eraginez. Ez eta oso azalpen luze izango nirea, eta bukaeran galderetarako txanda edo aukera edukiko duzue. Bueno, goazen lanera. Ikusten duzuen bezala, eredu hauek berela irabazi zuten jendearen arreta sortzailearen bitartez. Edabideen profesionalentzat oso interesgarria da. Ak internet adina denbora daramalako, baina bakarrik azkenengo urte hauetan hasi da jendea bene-benetan saiatzen ulertzen zer esan nahi duen adimen artifizialak eta nola erabili beraien helburuei begira. Badaukagu AA irekia eta beste sistema batzuk ere bai, eta jendeak jakin nahi du nola erabili daitekeen AA beraien enpresetan. Helburu profesionaletarako.
eta zer nolako eragina eduki duen horrek enpresa hauetan barkatu behar duzue, baina konexioa ez da oso ona. Eta nola funtzionatzen duen honek denak enpresentzat, edukia sortzen duten enpresentzat. Horregatik noski AA-ak oso paper garrantzitsua bete du jende askorentzat. Albiste kanalen kasuan ikusi dugu zenbat eta hobea izan sistema, aldaketa bat gertatu dela hedabideetan, barne erabilerei begira batez ere. Eta gure lanaren zati bat aldatzen joan da. Hemen grafika honetan ikusi dezakezue, ezkerreko aldean. 2024an, gutxi gera bera, 28%raino iristen zen barne mailan AA eta aurten 78%ra iritsi da, beraz honek esan nahi du jendeak gero eta gehiago dakiela zertarako erabili AA. Eta hemen daukazue link bat edo esteka bat honi buruzko txostena irakurri nahi baldin baduzue, hemen daukazue informazioa. Eta ikusiko duzue, nola batez ere barne begirako tresna bezala ikusten den gero eta gehiago, eta ez jostailu bat bezala kanpora begira. Eta ez da bakarritzat potak egiteko edo formatu laburretarako, baizik eta helburu gehiagotarako. Orain barne tresna bat ere bihurtu da, eta zenbat eta hobea izan sistema hori buruz daukagun ezagutza, orduan eta gogo gehiago edukitzen du jendeak barne mailan AA erabiltzeko, prozesuak egiteko, aleginak eta denbora aurrezteko. Eta nik uste dut hori oso interesgarria dela kazetarientzat, denbora aurrezten duzulako, eta horrela aleginak bideratu ditzakete gauza garrantzitsuago batzuetara. Adibidez, irakurlei testu ingurua emateko gehiago. Orduan, gure lanean ikusi dugu enpresa hauek gutxi gorabehera helburu berdinak izaten dituztela, AA-aren edapenari dagokionez. Hasteko, eraginkortasuna bilatu nahi izaten da, hau da, nola erabili AA gure funtzionamendua hobetzeko, eta nola lortu gero eta AA erabilera handiagoa eduki, nola lortu jendeak erabiltzen jakin dezan, eta gobernantza prozesuak ere hortxe daude. AA handitzen doan neurrian, hainbat erantzunkizun ere izan behar dira eta gobernantza etikoa zabaldu behar da hedabideetan honek eragina daukalako gure publikoaren baitan eta gero ikusi behar dugu baita ere publikoak nola hartuko dituen gauza hauek. Bigarren kontua da, produktuak nola garatu, nolako onurak, nola erabili hau gure kontsumitzaileei onurak emateko eta bantailak emateko, eta nola kustomizatu gure produktuak eta egiten ditugun esperimentu guztiak edo AA erabiltze duten prozesu guztiak nola bermatu beti ere egingo ditugula gure bezeroak buruan dauzkagula, nola erabili gustatuko zaizkien produktuak emateko. Eta azken kontuan, harreman pertsonalak ere azpimarratu behar dira, jendeak konfiantza gehiago eduki dezan, eta konfiantza irudi bat ere emateko, kanpora begira, konexio edo lotura handiagoa lortzeko gure bezeroekin. Baina honetan guztian nik uste dut gardentasuna behar dugula, gardenak izan behar dugula jendearekin, frogatu nahi baldin badiegu, ematen diegun produktua hori sortu dela AA sortzailearen bitartez. Jendari berdin dio hori ala izatea edo ez izatea. Alde batetik gustatu egiten zaie, baina jakina gardentasuna baldin badauka horrek denak eta
garbi baldin badago, hori erabiltzen ari zarela, edo jendari hori esaten baldin baduzu argi eta garbi, baita irudiak sortzeko ere, eta publikoak normalean erantzun egokia ematen dio horri. Baina gardentasuna eduki behar duzu, jendari esan behar duzu zer egiten ari zaren eta nola egiten ari zaren, eta horrela frogatzen duzu gardentasunarekin egiten ari zarela eta ez zarela gezurrik esaten ari. Horren aurren ez dute arazorik izango. FT Strategiesek marko bat garatu du, esparru bat garatu du, erabilera kasu hauek aztertzeko. Eta hemen 3 ardatz nagusi ditugu. Hor goian daukazue, nola garatu output interesgarri batzuk, gure bezeroentzat, gure publikoarentzat, gure helburua beteaz, kazetari modura, noski gauzak desberdinak dira, enpresa batetik bestera, baina honek esan nahi du, produktuak ezinbestekoak direla gure antolakunderako eta abiapuntu horretatik abiatuta nola lortu interakzio handiagoa publikoaren eta gure edukiaren artean. Eta nola bermatzen dugu jendeak nahi duen zerbait eskaintzen ari gatzaizkiela. Hori behin lortzen baduzu, honek ere badu lotura monetizazioarekin edo dirutzearekin. Badakigu zer nahi duen jendea, baina nola lortu irabaziak hortik. Nola ziurtatu eduki horrengatik ordaintzea merezi duela. Gure irakurleen kasuan, gure sustatzaileen kasuan edo iragarleen kasuan, nola konbentzitu horretaz. Eta gero marra urdina eta berdea dauzkagu. Lehendabizi gobernantza daukagu, nola bermatu erabilera hauen, teknologia hauen erabilera etikoa, edo zein tresna teknologiko erabiltzen dugunean ere. Segurazki zuek egiten ari zarete, albisteak argitaratzen baldin baduzue, orain diferentzia da adimen artifiziala erabiltzen ari zaretela, segurazki. Eta hau, grafika honetan ikusten den bezala, hau marko guztian ageri da. Gobernantzak zerikusia du publikoarekiko harremanarekin, eta horrek azkenek ekarriko du zure produktuaren dirutze edo monetizazioa. Honek laguntzen dizu ulertzeko nola erabili daitekeen denbora aurrezteko. Eta baita ere esaten digu non behar den optimizazioak lortzeko. Aro digitalean behar diren eraldaketak egiteko eta hau guztia han oinarritutako kontzeptu batean. Ondorioz, orain hainbat elementu ulertzen ditugu, eraginkortasuna lortzeari dagokionez, eta haren erabilera egokiari dagokionez, edukiaren ekoizpenari dagokionez, titularrak edo larroburuak sortzea, edo enpresa askok egiten duten galdera da nola erabili prozesu hauetan. Baina prozesu horiek, dauzkagun prozesuak ordezkatu gabe. Oso garrantzitsua da horrela pentsatzea. Edo erabiltzen dugun tresna edo ereduak lagundu behar dizu prozesuan, ez ordezkatu. Horrela, gutxituko direlako kazetari askok dauzkaten beldurrak eta izuak. Batez ere EAak lanak enduko diren. Erantzun da ez dela horrela izan behar. Nik edabide askorekin hitz egiten duenean, ikusten dut batzuetan pentsamendu okarra daukatela. Lagunduko dizu zure lana hobeto egiten. Ez da etorri zu ordezkatzera bakar, ez da horretarako etorri zu ordezkatzera.
edo publikoaren aurrean berdin nola bermatu gure edukia modu egokian ematen dugula. Eta honetan batzuetan pentsatzen du jendeak bere egitekoa baztertua gertatuko dela, baina AA-ak ez duela dena konponduko, beti egongo da giza ikutu hori, ikutu pertsonal hori. Zuk egiten duzun edo zer gauzatan zure irakurleentzat, bai orain edo bai etorkizunean ere. Eta AA-ak badu beste eragin bat, nola erabili AA propentsio ereduak deitzen ditugunak eraikitzeko edo jakiteko norbait nola egon daiteken prest eduki batengatik ordaintzeko. AA-ak lagundu diezaguke iragarpenak edo iragarkiak egiteko modua ere bai hobetu dezake, horretarako balio dezake. Nola erabili AA gure sustatzaile, gure iragarleekin dauzkagun harremanak hobetzeko. Eta beraz, nola lortu irabazi gehiago. Lan honetan, oinarrituta, eta gero nahi dituzuen galdera guztiei erantzuteko prest nago, nik mezu batzuk utzi izkizuet, 3 mezu garrantzitsu batez ere, AA-aren edapenari dagokionez. Hasteko, sinpletasunak oso indartsua da, oso markoak berez, sinpleak dira, eta honek AA-aren gaiari mistizismoak entzen dio. Hau da, AA erabili behar dugu modu eraginkorrean, baina zuzu zertan ulertu nola funtzionatzen duen vektorizazioa, edo zer den, edo nola funtzionatzen duten propentsio ereduak. Bakarrik jakin behar duzu zer nolako eragina daukan honek, eta nola erabili dezakezun modu arduratsuan zure egitekoa betetzeko. Horan, kendu dezagun, baztertu dezagun mistizismo hori, jendeak jakin behar du, AA-ak denbora luzea daramala gure artean, urteak daramatzagu erabiltzen. Lehenago kalkulo orrialdeak ziren, edo kalkulagailuak ziren. Beraz, hori azpimarratu nahi dut hasteko, AA sortzaileari dagokionez. Oda, prozesu teknologiko konplexu bat da, bai, baina azken batean beste pauso bat ematea besterik ez da zure lanean, zure lan egiteko moduan, eta erabili ulertarraza den modu batean, horrela ikusiko duzu, zertarako erabili dezakezun zure onerako, zuretzat nolako abantailak ekarriko dizkizun. Bigarren gauza garrantzitsua, partekatzea funtsezkoa da. Mundu guztiak, pentsatzen ditu gauzak, noskinik hau dena azaltzen duen bitartean, baina arrakasta edukiko baduzu, arrakastak eta porrotak ere partekatu behar ditugu. AA-aren profesionalen sare bat baldin badago, nik jakin behar dut zerk funtzionatu duen beste leku batzuetan eta zerk ez duen funtzionatu. Edo nolako abantailak atera dituzuen, bai arrakasta horietatik eta baita porrot horietatik ere. Eta gauzarik garrantzitsuena da, egin zazu, pilak ipini eta abiatu zaitez. Hasi esperimentatzen, hasi nonbait, ez geratu paralizatuta analiziarekin. Hobetu zure AA-aren erabilera modu praktikoak eginez, edo modu praktikoetan hobeto esan da. Ez dago ezer txarrik AA ikusten duzunean, ez duelako baztertuko inolako lanik, jendeak horrela pentsatzen baldin bazuen ere. Hau, industrian bertan ere ikusi izan dugu lehenago, eta edabidetako profesionalen kasuan iraganen ere berdin gertatzen zen. Internet etorri zenean, baina gure mentalitatea, gure pentsamoldea latu behar dugu. Horan zer egin behar da? Experimentatzen hasi, gauza simplekin ikusi nola garatu gaitasun horiek, eta erosotasun gehiago lortu AArekin profesional bezala, edo eduki sortzaile bezala, edo ikasle bezala, eta pixkanaka hau erabiltzen jarraitu, halako puntu batetik abiatuta, hau bizikletan ibiltzen ikastea bezala da, hasi behar duzu poliki-poliki, eta halako denbora baten ondoren,
hobeto moldatuko zara. Horretarako hasieran planteamendu simple bat behar da, mitoak hausteko eta gero eta erosoago sentitzeko teknologiarekin. Espero dut hau baliagarria gertatuko zitzaizuela, hemen bukatzen dut nire aurkezpena eta galderarik balin baduzue, poz handiz erantzongo dizuet. Egiten ari garena, FTS estrategizan egiten duguna hobeto ulertzeko, eta, zer egiten ari garen erakusteko, ikusi ezazuen nolako abantailak ekarri ditzakeen A-aren erabilerak alor honetan. Thank you, Aaron. Inork galderarik izango balu. Galdera da, nola kontrolatzen duzuen kazetariek ez dutela erabiltzen chat GPT edo beste AA tresna batzuk zuen ikuskapenik gabe. Zuek azken batean kontrolatzen duzue, hobeto esan da, zen mailataraino erabiltzen den AA bai kanpoan eta bai kanpora begira eta barrura begira. Eta nola jakin zer erabiltzen ari diren kazetari jakin batzuk. Galdera oso interesgarria da eta eskerrik asko egitegatik. Financial Timesen badaukagu jokamolde kode bat oso gardena. Ni orain redakzio gela batean nago eta FTN oso garbi daukagu gure gobernantzan zuzendaritza, goi mailako zuzendaritzak erabakitzen du. Bere momentuan, email bat bidali zitzaigun langile guztiei, gure enpresaren web horrian ere argitaratu zen, eta bertan, esaten zen, galdetzen zen, ze puntutaraino ari ginen garatzen AA modu arduratsu batean, gure edozein lan esparrutan, argi utziz, AA erabili daitekeela, kazetari beren lana egiteko, denbora urrazteko, baina ezin dela erabili artikuluak egiteko. Guretzat, gure ospea garrantzitsua da, gardentasunarekin lotzen dugulako eta etikarekin lotzen dugulako, eta beraz gure enpresan oso garbi daukagu, erabili dezakegu lagungarri bezala, baina ez gure edukia egiteko edo bakarrik denbora aurrezteko. Hori oso erabilgarri izan da guretzat, goi mailako zuzendaritzak hartu zuen erabaki hori, publikoki zabaldu zen, gutun hori eta gure web horrian ere agertzen da, mundu guztiak beraz ikusi dezake. Eta hor argi eta garbi esaten da langile bezala erabili dezakula lagungarri modura, baina ez gure ordez. Eta nik uste dut planteamendu hori, goitik datorren planteamendu hori, oso onuragarria dela. Gure enpresan, nik esango nuke horri esker denok ardura handiarekin jokatzen dugu, gure lanean ez dugulako AA erabiltzen edukiak sortzeko. Ados, ez badago beste galderarik eskerrak emango dizkiogu Aroni eta... Well, if there are no further questions, we would like to thank you very much, Aaron. Can you hear me now? This is the interpreter speaking. Can you hear me? This was the last question, so thank you for everything, and we'll meet, I hope, in another occasion. Thank you. Eskerrik asko, espero du beste noizbait aukera izatea elkarrekin egoteko. Eskerrik asko zuen denboragatik, espero dut nire ekarpena interesatuko zitzaizuela, baduzuen nire emaila, nire posta elektronikoa, eta beste baterako eskerrik asko. Orain bai, asko zuetu ez. Eskerrik asko. Hemen gelditzea doaki dezutenei. Gaurkoaren bigarren partea izango dugu, maingurua, edabideak artifizialaren aurrean, erronkak, aukerak eta arriskuak, eta
uste honen erakusgarri, aparte ukitugun arazo tekniko ez aparte, nire digitalizazio maila oraindik hau da, oso analogikoa naiz. Eta pixkat mai inguru honetarako informazio bila eta irakurri nion kazetari bati 19. mendean margolarien kezka zela argazki makina asmatu zenean, lanbide hori galdu egingo zela, mendeetako lanbide ederra eta galdu egingo zela, eta hortik etorri zen gero impresionismoa, eta beste estilo batzuk, ez? Eta nola, beraiek ere asmatu zuten egokitzen eta lanbidea mantentzen. Eta uste, 150 urte geroago edo, gure kazetaritza arte txiki honek ere galdera oso antzekoak dauzkala. Etorri zaigu beste eraldaketa edo iraultza teknologiko bat, eta planteatzen dizkugu beste behin, erronkak, aukerak, arriskuak, eta horretarako, dauzkagu hemen 3 aditu eta aritu hitz egiteko. Batetik gertuenetik hasita, Miren Berasategi, komunikazioan doktorea, irakasle eta ikertzaile Deustuko Unibertsitateko Donostiko kampusean, gizarte eta giza zientzien fakultatean, gaur egun komunikazioko graduaren arduradun, zuzendu dazu, Miren, ezpada zuzena, Impacta aldizkariaren erredakzio taldeko parte, eta UEuko talde eragileko kide. Eta beste ikergaien artean dauzka edabideetan emakumezkoek duten presentzia, edo ordezkaritza, datuen komunikazioa, eta komunikazio profiletako personaen matematika zein teknologia antxietatea, guzti hori. Eskerrik asko, hemen egoteagatik. Ondoan Julen Orbegozo, EHUko irakasle eta gure taldeko ikerlaria, publizitate eta harreman publikoetan eta kazetaritzan lizentziatua, EHUn, Gizarte eta Komunikazio Zientzietako fakultatean irakasle ari zera, gure ikertaldeko ikerlaria, eta esaten ere ginen 10 urtez ere komunikazio politikoan ibilitakoa, eta beraz, esperientzia luzeko baita medioetan. Eta azkenik Eider Goenaga, lehen ari ginen repasatzen, 97tik kazetari egunkarian, eta azken 2 urteetan, naiz eta gehiago diruden, berriako zuzendari orde, eta orain saltza honetan ere eragile nagusietako bat. Orduan pixkat planteatzen genuen gidoitxo bat, izan liteke errepikakorrak izan gaitezkela aurretik aipatu diren gauzekin, baina esan dezagun oso sintonian joango dela elkarrizketa hau, segurazki gabiltza denok gai berdinen bueltan, ez? Erronkez eta arriskuez eta aukerez aparte, zen bateraino jokatzen duen etikak eta praktika honek, eta barragaz. Itzengo dugu guztia guri buruz. Hasteko, planteatzen nizuen, beste izlariak ere egin dute sarritz bat, baina, adimen artifizialari dagokionez, eta batez ere edabideen arlo honi dagokionez, zer ikusten dezuten mehatxutik, arriskutik, aukeratik eta erronkatik, edo, bakoitzari atal bat eman beharrean, zer nabarmenduko zenuketen dela adimen artifiziala edabideen atarean. Miren zuze basita. Ez dit erantzungo bakoitzetik zer duen, baina irakurri nuenean planteamendu hori edo galdera hori zer da batez ere adimen artifiziala, saiatuko naiz laburbiltzen oso sintetikoki eta gero izango dugu nahiago elkarrizketan sortzea eztabaida. Niretzat zer den o nola ikuskatzen dudanik adimen artifiziala kazetaritzaren testuingura, baina orokorrean baita ere gaur egun niretzat da azenario bat makil bati lotuta. Eta uste dela azenario bat makil bati lotuta, ari delako erakartzen baliabide asko, seguruna, soberan genituenak, baina askoz gehiago, arreta ikuspuntutik, baina baita ere baliabide material ekonomikoen ikuspuntutik, beste gauz askotatik. Eta ez dakit ari den erakartzen baliabide guzti horiek eta arreta guzti hori benetan kontzienteki egin nahi dugun ibilbide batean. Orduan, hola utziko. Momentu zorraino. Jarraituko dugu horren gainen. Orduan, zer duen mehatxutik eta arriskutik asko, eta aukeratik eta erronkatik ere izan dezake, baina niretzako batez ere momentu honetan da lilura bat edo, distrakzio bat, beste zer baino gehiago.
Julen, zuk ikusten duzu estrategiarik nore hortan? Bai, bitu, Mirenek esan duenetik abiatuta ados nagoela, esango nuke eskertu antolatu duzuelako hau, hain justu, hau delako foro bat, non ibilbide hori diseinatzen lagunduko duen, hori imaginatzen dut. Berez hor, badago, honekin lotuta ere, gaur ekarri dute, liburu bat Pablo Sanguinetirena, ekarri dut bihar daukalako hitzaldi bat EH1 Leioan, orduan nahi duenak ere joan daiteke dauka liburu bat deitzen dela teknohumanismo. Eta berak dio oso importantea dela diseinu narratiboa, inteligentzia artifizialaren errelatoan parte hartu behar dugula, eta diseinu narratibo hori oso importantea dela egiten dugun interpretazioa zehazteko, egiten dugun erabilera, eta bat. Eta berak enfokatzen du humanismotik. Eta postu naiz gaur egon diren hitzaldietan humanismoa oso presente egon delako. Beraz, Mirenek esan duenetik zei bilbide egin behar den erabakitzeko edo eztabaidatzeko foro hau egitagetik zorionak, eta zure galderari erantzutearen ja zuzenean, ni saiatzen naiz izaten edo pesimista edo optimista, muturreko pesimista edo muturreko optimista, eta ez dut lortzen gai honekin. Gonbidatu ninduzuenean ere, hasi nintzen bueltaka, eta ze joango naiz ikuspegi optimista batekin eta positiboa eta utopia bat ilustratuko dut bertan edo guztiz kontrakoa. Eta jarraitzen dut, erantzunik gabe. Orduan, holan, laburrean erantzuteko esango nizuke, denetatik dauka, mehatxutik, arriskutik, aukeratik eta erronkatik, baina badagia, niretzako enpresa multinazionalentzat, adibidez, enpresa handientzat, teknologikentzat, eurentzako aukera bada, gero erakunde publikoentzat arrisku bada, gaur egun, orain dagoen moduan, komunikabidentzat, berriarentzat, beste komunikabide askorentzat, mehatxu bat izan daiteke, nahiko nuke erronka moduan ikusi, baina mehatxu bat ikusten da gaur egun, eta jentearentzat, personentzat, kaleko jentearentzat, erronka bada. Ez dakit, baina aldatu ditzakegu aktoreak eta aldatu dezakegu ere kalifikazioa, nik gaur goitzan egin dudan eskema horretan hori izango nuke. Ider, eta edabideentzat mehatxu baldin bada? Nik esango dut, oain dela urte terdi galdera guingo bazeniake, erabat mehatxu bezala ikusten nula, erabat arrisku, eta erabat uzkur nitzala ni honekin ez. Oain dela irurte txat GPT azaroan irurte dia, eta hasi zanean ez pixkat guzti hau, ez zan jarrera. Guain igual ez naho, ez leku berdinetik ikusten, eta ikusten erronka daukagula. Arriskuak dauzka, orduan gure erronka da, arriskoiei iskin nola egin asmatzea, eta adimen artifiziala, Treziak esan duen bidetik, eta Aronek aipatu duten bidetik, lagungarri, osagarri bezala, nola erabili, betire, tresna berri bakoitza aztertzerakoan ondo aztertuz, benetan zer ekarriko digun honetik, zer txarretik, baina bai ustetan kazetaritza momentu honetan erronka baten aurrian da. Adimen artifiziala hor daukagu, eta pentsatu behar duguna da nola murgildu adimen artifizialaren itxaso honetan, ez? Eta nahi pasazait mehatxutik erronka bezala ikustera, hain zuzen ere, berrian egin genulako gogoeta hau, ez? Pixka bat, guazen jartzea gure markoa, gure irizpideak, eta horrek ematen dit beste erabatea ikusteko aukera. Eta berriari ematen digula niri, eta berriari nerekin, badakigu zer ez tegun egingo, nahiko argi daukagu zein dan gure muga marra gorria, eta hortik aurrea, hasi gaitezke arakatzen, begiratzen, poliki-poliki, esperimentatzen, zer egin dezakegun gauza batzuk, eta gueneko ere egiten ditugula kontuan hartuta. Gero esplikatuko ditu. Bai, Aronek berak usteet aipatzen zuela, ez? Lehenengo pausuetako bat redakzioetan izaten ari dela adimen artifizialaren gobernantza, edo, lehenengo kontrolatu ezagun zer ez degun egin nahi honekin, eta gero hasi gaitezen ikusten ere ze aukera ematen dizkigun, ez? Eta hor, aukeren artean, segurazki adimen artifizialaren eztabaida edo gogoeta honen aurretik, edo bazetorren kezka bat ere desinformazioari buruz, asko hitz egiten da gaur egun ere. Esaten zenun Miren ere, eztabaida sortzen zaizkigun, ez dakit, modu kontzientean edo desinformazioaren da bat eta fake newsen bat, eta hor ere bi gaiak uztartzen dira, ez? Ez dakit ikusten dezuten adimen artifiziala
precisamente informazioa kontrastatzeko tresna gisa, izan daiteke erreminta potente bat, edo kontrara asko aipatzen dira ere alborapenak, eta nola bir sortu ditzaken desinformazioerako gaiak, ez? Uste, Julen, zuk zeuke desinformazioa ere nahiko zabal landu izan dezula, eta... Bai, hemen ere pesimista, igual. Bai Patriziak eta bai Aronek jarri dute mahai gainean oso ideia interesgarri bat, eta da nahi dugu inteligentzia artifiziala edo adimen artifiziala egiten duguna hobeto egiteko, efizienteago egiteko, hori niretzako oso ikuspuntu merkantilista da, eta ez dago kazetaritzaren balorekin lotuta eta herrigintzarekin, eta beste alde batetik badago beste aukera bat, eta da aukera berriak sortuko ditugu, produktu inovatzaileak, berritzaileak sortu ditzakegu honekin, ez? Hor lehenengo maila horretan geratzen bagara, nik uste dut ondorio negatiboak egingo ditugula. Hau da, aprobetxatu behar dugula inteligentzia artifizialak daukan potentzial hori, gure printzipio balorekin Euskal Herrian egindako produktu berritzaileekin lotzeko. Eta hori esaten dut, lasterketa horretan ikusi dut txarrek edo mundu hau kaotiko bihurtu nahi dutenak, bitartekaritza apurtu nahi dutenak, lehen historikoki komunikabidek egiten zenuten bitartekaritza lan hori bertan bera utzi nahi dutenak, asmatu dituztela produktu berriak, eta batez ere desinformatiboak direnak. Adibidez, oingo egunetan, sare sozialetan sartzen naizenan, bereziki Twitterren, ni Twitterreko natiboa naizela zango nuke, hori da nire sarea, ekiz. Hor ikusten ditut, adimen artifizialarekin egindako bideo fakeak, mundu paralelo bat irudikatzen dutenak, sinesgarriak direna baina hor tarte batean daudenak, eta hori niretzako da, erabat produktu berri bat. Gaur, testu inguru honetan, berri honetan sortu den produktua, inteligentzia artifizialarekin egindakoak. Ikusi dut adibidez, orain batek hartz bati irabazten dion borroka bat. Besoetako aur bat erortzen dela laugarren pisu batetik, eta beste persona batek hartzen du, hainbat eta jenteak esaten du azpian, hau inteligentzia artifizialarekin sortutako bideo bada. Hau da, niretzako desinformazioa litzateke, baina bai mundu fake, virtual bat sortzeko saiakera alegin bat, non jenteak ja ez duen jakingo produktu bat benetakoa den, erreala den, gertatu den ala ez, eta berdin izango zaion, ez? Orduan, desinformazioa kontrolatzeko, oraindik ez dut ikusi, edo desinformazioa borrokatzeko, oraindik ez dut ikusi saiakera oso produktiborik, ez? Badaude erraminta verifikatzaia, bai irudi, bai bideo, audioetan ere, baina ez dakit jenteak balioan jartzen dituen benetan. Eta aldiz, desinformazio mundu kaotiko hori sortzeko, badago ja teknologia, ingenieritza lan handi bat. Momentuz orduan, berriro ere apur bat, igual pesimista geratzen da hau, baina balio desala jenteari eskatzeko, akuidu moduan. Miren? Ni era bat nator. Desinformazioaren hauzian, saiestu nahi nuen pixkat filosofiko jartzea, baina, eski inevitablea da. Desinformazioaren hauzian ikuste dut, mahai gainean jartzen direla, urgente egin direla, importanteak diren, eztabaida asko, eta agian mahai gainean egonez direnak, ez? Eta Julenek aipatzen zuen orain. Adimen artifizialak egina da, ez da, egia da, ez zait importa. Egia den edo ez, ez? Iritsi gara puntu batera, ez daukan garrantzirik, zer den egiazkoak eta zer ez. Hori baino larriagoa dena, ez daukagu zailtzen ari dira moduak, benetan jakiteko nola dakiguna. Edo egiaztatzeko nola dakiguna. Eta horretan nik uste dut argi eta garbi izan dezakegula adimen artifizialak egin duen ekarpena izan dela, kakaztera, literalki, esan nahi dut. Adimen artifizialeko tresnak, eta hemen bereztu nahiko nuke ez dut egin hasieran, azenarioaren esan detanean, baina importantea da uste dut bereiztea adimen artifiziala esaten dugunean zer esaten ari gara.
adimen artifiziala, Patriziak azaldu duen bezala, hamarkadako ibilbidea daukan teknologia sorta bat da, gainera erabiltzen da aterki termino gisa izendatzeko gauza oso ezberdin pila bat, hizkuntza ereduak, handiak eta txikiak, ikasketa automatikoak eta sakoneko sistemak, gauza pila bat sartzen ditugu aterki horretan, ematen diogu izen bat, azteko gauza asko daude, hor aterki horrenpean, oso erabilgarriak direnak, bakoitza bere arloetan, eta erabilgarri izan direnak, funtzio oso konkretu batzuetarako. Parametrizatu eta konputatu daitezken funtzio oso jakin batzuetarako. Sartzen ditugu denak entxalada berean, eta ematen diogu aterki izen bat gainera nahasgarria dena, enpaketatzen dena, eta saltzen zaiguna produktu bukatu bezala, eta hori da zenarioaren partea, ez? Zenarioaren partea ez dago horren beste adimen artifiziala deitu diegun sistema horien funtzionamenduan bertan, ze horrek badu erabilgarritasuna eta badu zentzua eta kokatuta daude eta erabili litezke egiteko oso zehatzetarako. Zenarioa dago horri ematen diogunean izen nahasgarri bat, denean adimena ez dira, eta merkaturatzen denean termino oso jakin batzuetan, ez? Merkaturatzen da alabeharrezkotasun batekin, urgentzia oso handi batekin, narratiba batekin, ez, relato oso konkretu batekin Julenek aipatzen zuen baitaren trena pasatzen ari da eta igo behar dugu, nahita ez, eta igotzen ez dena kanpoan geratuko da, edo gure lana jatera dator, edo sartu gabe, krisi existentzialean eta desagertaraziko gaitu eta hau dena, ez? Krisi existentzialean egon daitekena da jakintzaren beraren kontzeptua hori, bai, egiten duen ekarpena, eta ari bali magera adimen artifizialaz ulertuta, adimen artifizial sortzaileaz, edo testu, batez ere hizkuntza eredu ez, orokorrean ChatGPT eta chatbotak. Eduki sortzaileak dira, baina importantea da ere ulertzea zen mailatan lan egiten duten, eta ez dute zentzu mailan lan egiten, forma mailan bakarrik lan egiten dute. Zentzu horretan oso ekarpen azalekoa egiten dute, ez dira gauza arrazoitzeko, ez dira gauza argudiatzeko, ez dira gauza baloratzeko, ez dira gauza sintetizatzeko. Piezak kokatu ditzaketa eta horrekin zentzu itxura bat emango dute, batzen zuen Patriziak ere hori. Eta hori, kontutaliz horretan asko landua dago, ez? Simulazioa egiten oso tresna baliagarria dira eta simulazio oso onak egiten dituzte, baina zen neurritan asumitu dezake, edo ontzat eman dezakegu simulatzeko gauza denak, adimena simulatzen duen tresna batek adimena duenik, eta hori, garbi eduki beharko nuke ez dela. Orduan zentzu horretan eta itzulita desinformaziora, testu inguru batean, egia bera denaren kontzeptua auzitan dagoen momentu honetan, hauzten eta kuestionatua, ze balioa ere kendu diogu, eta ze inporta du egia den edo ez, balio baldin badigu agenda bat aurrera eramateko. Tresna hauek egiten dutena da desinformazio hori areagotu bakarrik. Gainera, bageneukan ja problema bat, gehiagizko informazio problema bat bageneukan. Orduan, zentzu horretan ez dute laguntzen, ez direlako gai laguntzeko filtro lan hori egiten, ez dute laguntzen agenda bat ezartzen, ez dute laguntzen lehenesten guretzat importantea den informazioa egiten dutena da, eduki gehiago sortu. Eta eduki sorkuntza, gazteritza ez da eduki sorkuntza, lehen aipatzen zuen Ainarak ere, eta zuen dekalogoan ere jasoa dago, gazteritza, sorkuntza, interpretazio, narrazio lan bat da, ez da produktu bat. Eta tresna hauek ez dute produktu bat ez den beste ezer, hortaz gaindi ezer egiteko gaitasunik. Orduan, zentzu horretan uste dut, nik bintzat argi esango nuke, desinformazioaren auzian, testu sortzaile tresna hauek, kakaztea besterik ez dutela eragiten esan, eta eduki gehiago jartzen dute mai gainean, eduki polita edo ikusgarria izan liteke, adimen simulazio bat egingo dutena, oso itxurosoa edo ez, baina ez dutela beretako ekarpen bat egiten auzi hori ebazte aldera, nire ustez. Nik uste desinformazioa zaigeala, inoiz baino beharrezkoa da informazioa balioan jartzeaz, informazioari bere balioan, eta informazio egiazko, kontrastatu, fidagarri, alegia berrian beti egin dugun horri, nola batxe esateko. Egia da, desinformazioa ez da bakarrik adimen artifizialak sortzen duen zebat, adimen artifiziala esan dezuna ez, adimen artifizial sortzaileaz aigea eta gero eredu batzuetaz ere bai ez. Baina, sasi albistez josita daukagu gure albiste, informazio itxura daukatenak, baina ez dianak, ez urrezko albisteak, bere buruei edabide bezala izendatzen duten, eta edabide ez diren webgune eta
abarrez, eta nik uste hor, guri tokatzen zaiguna, gure txikian, eta nik nola ez duten pesimismoan ere nahi izaten, eta beti saiotan izan beste aldian eoten, uste hortik etorri behar dula, ez? Guk gure lana egiten jarretuko guk, eta esan nahi dut, eta bide serio edo, ez? Zat daukagunok gure burua, ez? Izugarrizko tresna potentzia da desinformaziorako, nik oen gozez detektatzen oso ondo desinformazioari kontraiteko tresna bezala nola erabili daiteken, orduan hor, guretik egin behar dago, gure lanetik, gureari balio emanez, eta hori zer da, betiko kazetaritza egitea. Kaleratera, kalean ikusten duzun hori jaso, kontatu, albiste baten atzean dauden klabeak esplikatu, gizakiak egin dezaken hori eta makinak egin ezin duen hori egitea, ez? Adimen artifiziala ez dakit txarra ona dan, nik uste garapenak, eta bengoz garapena zeinek egiten duten badakigu, eta erabilerak daukala horri txarra edo ona izaera jartzea, ez? Orduan, guken, lehen esan dezu ez, erabiliko bak dugu hobetzeko eta barrizkutsua izan lehike, guk oraingoz erabiltzen duguna da, astunak dian lan batzuk egiteko, ez pikaketa lana izan daiteke, etiketa sistema adibidez, adimen artifizialakin daukagu, peio espana osoker pare bat urte izango dira, ez guk albisteak etiketatzen ditugu, gero sailkapenerako eta zerako, eta horiek eskuz etiketatzen genitun lehen, ez? Maria Txibite eta Pradalesek bilera badaukate HT-aren inguruan hitz egiteko Iruñan, eta hori eskuz jarri behar genuen, Maria Txibite, Pradales, Jaurlaritza, Nafarroko Gobernua Iruña, HT, orain hori 25.000 etiketa dauzkagu, beraz, hori gizakiak beti egingo du, eta beti gelitu egitekan kamoz, samarra da, makinak gu baino beto egiten du lau, eta errazten digula lana, ez? Horako gauzetan, uste lagungarri izan daitekela hori izan dut pikaketa, ez dakit, berrian ahots sintetiko bidez ematen ditugu gure edukiak, eta horrek irisgarritasunean ere badu bere parte hona, orduan gukolako gauzetan, uste harakatu eta pausotxoak eman behar ditugula. Ez noski, kazetarien lana, edo sormen lana, eta kazetaritzak atzean daukan guzti hori ordezkatuz. Eta uste, importantea da desinformazioari aurre egiteko horrelako jardunaldiak eta alfabetatze mediatikoa, pedagogia mediatikoa egitea, eta egiazko informazio kazetaritzaren balioaz gizartea trebatzea edo, ez da indola. Honekin Jon gauzatxo bat. Dengogunen komentatzen zidan kazetari batek, elkarrizketa baten ostean, ondo egiten ari, uste dudan, ondo egiten ari zaretela medioak edo diren, eurek, medioak inteligentzia artifizialaren boom honetan, ahal izan duzuen guztia egin duzuen. Edo egin duzuen hori ondo dagoen eginda, eta nik esan nion nahi justu esfortzua komunikabideak eta egiten ari direla adaptatzeko, egoera berrian egokitzeko, baina uste dut falta dela apur bat tentsio bat. Termino dialektikoetan borroka bat ere planteatzea eta esatea. Hemen badago ozeano kakastu bat, gauza pilo bat daudela hor, desinformazioa tarteko, iraina, polarizazioa, eta gu horretatik apartatu egin behar gara apur bat. Esan behar diogu hartzaileari edo irakurleari, ez egunkariak papelan irakurtzen dituen euneko bat horri ez. Esan behar diogu beste euneko 89 gu beste zerbait gara. Ez gara entretenimendu masiboa, negozio hutsa, bilatzeko implementatuko ditugu inteligentzia artifizial, ez gara erakunde horietako bat, gu gara, beste zerbait da gara, kazetaritza, komunikazioa egiten dugu, eta komunikazioa ondasun publikoa da. Zu entretenituko zara Netflixen, entretenituko zara TikToken, hor dagoena ez da kazetaritza, gu beste zerbaitetarako egiten dugu gure produktua. Beste kontu bat ere, kezkagarria dena, nik urtero lauieko guztietan pasatzen dit inkestatxo bat ikaslei jakiteko euren guztua, konsumo, kulturala, mediatikoa eta bar, eta eskatzen diete komunikabide bat esatea, eta askok ja TikTok zuzenan esaten diate, eta hori, jenteari esan behar zaio, TikTok ez da komunikabidea, TikTok da bitarteko bat, akaso. Eta orduan, lotuta, TikToken egonda komunikabide batek ondo egiten du edo txarto egiten du.
ez daukat erantzunik, baina bai uste dut orokorrean egokitu zaretela bai, baina igual planteatu behar dela berriro tensio bat. Berreskuratu egin behar da tensio hori esateko jenteari. Informatuta egotea importantea da gure elkar bizitzarako, balore batzuk transmititza herrigintzan aurrera egiteko, debate publikoan, eztabaida publikoetako gaiak hartu eta horretan parte hartzeko, hori prestigiatu egin behar da. Eta uste dut hori igual ekosistema mediatiko komunikabidek apur bat bigarren mailan utzi dutela, nahi dutelako presentzia mantendu TikToken edozein modutan batzutan, engagementa lortzeko edo klik horiek lortzeko. Gero esaten duzu, trafikoa sortzeko gure albistetara, baina ez bada sortzen ere trafiko hori, nahiko pozik gaudez ez dakite zenbat, baina bukatu zure produktua hor kokatu duzu toki egokian eta modu egokian. Ni bat naturera bat planteamendu horrekin, Patrizia esaten zuen ere, badagoela relatoaren gaineko gatazka bat, edo borroka bat, eta azkenean seguruna borroka guztia dira relatoaren gainekoak, baina eta hor usteet kazetaritzak badula jokatzeko paper bat. Hiritarrari edo norbanakoei interpretazio horretan laguntzen eta zentzu emate funtzio horretan importantea dela terminologia eta relato horren gaineko borroka horretan ez amore ematea. Eta hori oso gauza sinpletatik hasi daiteke, agian adimen artifiziala terminoa erabili beharrean termino zehatzagoak erabiltzetik, edo zertaz ari garen zehazki aipatzetik, edo antropomorfizazioa saiestetik, sistemek ikasi egiten dute, edo entrenatu egiten dira, edo nizerrakit, hori ere oso baranatu daukagun zerbait da, ezta. Eta gero batez ere, esango nuke, egon behar den bataia hori ere oso pilpilan egon da, orain Twitter isarekin egon behar da ez da egon behar, adimen artifizialarekin ere uste pixka bat horretan gaudela, egon behar da eta trenera igo behar dugu, eta orduan igo behar horretan ez dugu galdetu ere egiten zertarako edo zergatik edo bagian ez, bagian ez dugu egon behar, nire sentsazioa daukat pixka bat dela jungo bagina bezala bolerara eta egongo bagina gure eztabaida izango balitz zen makinetan sartuko dugun dirua, eta zenbat diru eta erabakiko dugun sartzea argi gehien dituenean, edo partida luzena egitekenako aukera emango digun makina horretan, edo planteatu ere egin gabe zergatik etorri garen bolerara, eta ez gauden zerrakit, herriko plazan pipa jaten eta mundua konpontzen, Uste dut galdera hori pixka bat, kuestionamendu hori pixka bat falta dela, eta orokorrean, eta horri aurre egiteko modu bat badela bagian oso sexia ez den relatoaren, terminologiaren, hautaketaren eta relatoaren borroka hori, eta uste dut kazetaritzak baduela paper bat, eta gainera beharko lukela ere bere zilegitasuna paper horretan aldarrikatu eta egin. Gai asko aipatu dituzu korri ze batean, baina aipatzen zenun Julen adibidez tensioarena eta informatua egotean tensioarena, nik ez dakit egin dela gutxi hitz egin dugun unbait irakurri dugun edo zenbateraino batez ere pandemia eta gero jende batek, eta zuk ere aipatzen zenun gai informazioarena, desinformazioarekin lotuta, zenbateraino jende batek ez duen hainbeste informatu nahi, eta horrek igual ere esplikatzen digu, nola kazetaritza eredu bat zagit gaientzen, baina bai ari den gero eta gehiago eta da, hain zuzen, entretenimendu kazetaritzarena. Eta horrekin, ez da inbeste adimen artifizialari buruzko eztabaida bat, baina bai kazetaritza ereduei buruzkoa eta bete behar dugun rolari buruzkoa. Eta hor lehen ere, ja pasatzen urrengo gaira edo aipatzen zen uneider, adimen artifiziala ona edo txarra den, eta segurazki gor grisetan mugitu gaitezke, baina ona edo txarra oso termino moralak dira, eta orain zuzen ikuste honi buruz hitz egiten dugunean saiestezina dela, precisamente hitz egitea adimen artifizialaren dena delako horren ikuspegi etikoa, ez dakit nola bizi dezuen zenbateraino pasatu garen, lehen eiderrek ere esaten zuen, oso epe motzean pasatu gara mugez hitz egitetik edo hau bai edo ez, nola landu ikuspegi etiko batetik, profesionalki etiko batetik eztabaidatzera, edo gogoetatzera. Nola ikusten dezue bilakaera hori? Bilakaera edo, nitzuliko nez pixka bat hasierako banaketa horretara, adimen artifiziala ulertzen dugun hori teknikoki zer den, eta gero gaur egun daukagun, orokorrean ibiltzen ditugun tresnei, zer deitzen diogun, hori.
ChatGPT Gemini berdin zait, Claude, eta iritsi zaizkigun produktu komertziala hori buruz, eta orokorrean horretaz ari gara, adimen artifizialaz hitz egiten dugunean. Orduan, horretaz ari naiz ni ere orain, ez adimen artifizial beste jatorrizko aretaz. Eta horren gaineko etikaren auzia planteatzen denean, irutzen zait beti datorrela beranduegi. Planteatzen dugu etikaren auzia, auzi epistemologikoa ere planteatu gabe, kaldera hauein gabe, zer da gauza hau, Eta oso problematikoa egiten zait etikari buruz hitz egitea, tresna zehatz hauen gainean ari garenean, bereizten baldin badugu adimen artifiziala zer den, eta adimen artifiziala bada tresna sorta oso erabilgarri bat, izan daitekeena, hainbat arlotan oso erabilgarria eta praktikoa, eta ekarpen handiak egin ditzakena, baina aldi berean iritsi zaiguna zigurrezko hype zinguratuta, kontzeptualizazio oker askorekin, mistika batekin, oso ondo ulertu gabe, zer egiten duen, kontzientzia hartuko duen ez duen hartuko, eta gero nola merkaturatu den, eta nola iritsi zaigun gaur eskuetara, oligopoli baten bitartez, erabat extraktibista den planteamendu batean, kolonialista den planteamendu batetik, ze gureak ez diren baliabideak ustiatzen ditugu guk erabiltzeko tresna horiek, azeleratua ezinbestekoa urgentziazkoa etengabeko modo superviventzian. Eta modo superviventzian aukera gutxi daude ezertarako, Orduan, niri hemen etortzen zaiten beste analogia bat da esklabutzarena edo kolonialismoarena berarena, ostra, ze aukera kolonialismoa, fijat, ze baldintzak, ze aukerak ematen dizkigun gure burua hobetzeko eta garatzeko edo esklabutza, eta hor ere egon daitezke edo diktadura bat, askoz ere efizienteagoa da, eta gauza gehiago egin ditzakegu, eta egon daiteke diktadore benevolentearen figura, izan gaitezke kolonialista ona edo esklabu jabe ona edo esklabu jabe txarragoa. Posible da debate hori? Esan nahi dut. Hitz egin dezakegu etikari buruz berez definizioz eta izateko baldintzen artean onargarriak ez diren ezaugarri batzuk dituen tresna baten gainean, esan nahi dut, erauzketa masibo bat egon da egile eskubideak erabat ezereztuta, eskatzen duen baliabide xahuketa izugarria da, datu zentroak denok behar ditugu, baina ez ditugu gure etxe ondoan nahi, gure ura behar dutelako, gure energia baliabide dituztelako, gure erakunde publikoak kristoneko diruak bideratzen ari dira horretara, agian kuestionatu ere ingabez horretan nahi ditugun. Orduan, zaila egiten zait, adimen artifizial zehatz honen etikari buruz hitz egitea, uste delako aurretik etorri beharko lukela etikak. Etikak garri beharko gintuzke kuestionatzera sistema hauen existentzia eta zilegitasuna bera. Zen egin dutena izan da gol bat sartu por todas las cuadras. Jarri dizkigute tresna horiek eskuetan, hasi gara erabiltzen, urgentziaz eta jaipez eta ezinbestekotasunez jantzitako testuinguru horretan, salto egin dugu trenera, eta behin trenean gaudenean, ostras, orain trenean egoteko behar batzuk ditugu, Orduan, ez dut erantzun galderari, baina zaila egiten zait, etikari buruz hitz egitea, honetaz ari garenean, beste kontu bada, ari bagara, hizkuntza eredu ez, edo ikasketa automatikoaz, edo beste gauza batzuk, baina gaur egun mahai gainean erabiltzen ditugun eguneroko adimen artifiziala ditzen diogun tresna horien gaineko etikari buruz hitz egitea pixka bat kontraesankorra egiten zait, eta ezinezkoa. Eta igual ere, ez dakit, termino horietan eztabaida egitea, ez dakit ezote den etikarik erabiliz duten enpresa hauen burua zuritzeko baliabide bat, edo bitarteko zerbait, ze oraingo ari bagara eztabaidatzen, egingo dugu kazetaritza etiko bat adimen artifizialarekin, azken finean zilegitasuna ematen ari gara dagoen horri, Orduan gai komplikatua da, Eta bai uste dut, etikaren kontua uste dut, ez dakite, ez naiz hizkuntzalari, baina ethosetik datorrela, eta ethos azkenean bai da norbanakoak daukan etika, hortik dator ethos, pathos, logos, oratoria klaseak ere ematen ditut, eta termino horietan gogoeta eginda ethos, etika orduan uste dut ere oso termino subjetiboa izan daitekela. Zer da etika niretzako, zer da mirentzako, jonentzako, beste batentzako, hemen berdina da Donostiko beste erakunde batentzako, beste zerbait da, beste kultura batean, beste nazio batean, eta hau,
adimen artifizialaren kontua da, erabat internazionala, globala, ordan zaila da hitz egitea adimen artifizialaren erabilera etikoaz kazetaritza orokor batean. Baina bai da egia, ez da bai da nahiko zilegia dela edo logikoa dela zuek kazetarion artean berezik egitea, impactatzen duelako adimen artifizialak kazetaritzaren oinarri sendoenekin. Oinarri sendoenak hor daude ikututa, ez? Da, nork egiten duen albistea, autoriaren kontua, nork egiten du albiste bat, nik edo inteligentzia artifizialak eta hori zuei, ezin egon bat produzitu behar dizu hor, zaudetenean ChatGPT-rekin hitz egiten, hau enfokatuko dut horrela eman idea bat, lehenpeiok ere galdera hori egin du ez, noraino, eta batean kazetari moduan esan duzu, ostras, nork egin du hau? Gero, nola egin dut? Kazetariok daukazue, prozesu, metodologia bat daukazue, filtro batzuk daukazue, iturri konparak eta ez dakiz, hau bestea, 4 urte unibertsitatean, 4 oinarri hartzeko sendo eta esan, nik metodologia hau jarraituko dut zerbait egiteko. Eta batean, prozesu guztia bertan bera geratzen da, adimen artifizialarekin, adimen artifizial honekin edo, sortzaile, testu sortzaileekin edo itzultzaile automatikoekin eta bat. Eta gero, beste galdera potente bada, zertarako egiten du nik hau. Egiteagaitik egiten dut, edo kazetaritzak badauka oinarrizko zerbait dela, eztabaida publikoa sustatuko dut, realidade bat plazaratuko dut, jenteari gauzak azalduko dizkiot, filtro lana edo bitarteko lana egingo dut, eta azten bagara errota horretan sartzen adimen artifiziala erabiltzearen, hori ere kolokan jarri daiteke galdera hori, ez? Orduan, logikoa da zuek egitea galdera hau, baina erpin piloa dauzka eta ez da erreza. Eta Mirenek ere oso ondo aipatu du, astapenan ere badaudela hor mai gainean jarri beharreko erpin asko. Bai, egia da egiela asko, zuek aizate asko ez ChatGPT eta OpenAI o IA, hortaz hitz egiten da, egia da guk igual ez degula hainbeste hortara enfokatu guria egin degunien, gure kode etiko egin degunien, orokorra. Igual pasa gaitezke urrengo puntura, ze bestela aurre ikusi ziteken bezala ez digu denbora emango. Bai, zuek esan dezutena bidetik eta pixkat gure esperientziara ekarrita ez, aurkitu ginean nian, oioen dela urte terdien genuen lehenengo bilera bat, ez, zertatzko erabiliko dugu, erabilizakegu ontarako, eta egin genuen etxeko arduradun batzuk bitarten da, kontuatu ginean, ez diogu galdera egokia gure buruari ze. Karo, batek egin erabiliko luke deneako, beste batek ezertako, guazen makinak gelditu eta guazen pausatua egitea, irakurta pausatua egitea, kazetaritza zer dan, eta, nik uste, guk ezin dugu, gure kazetariek ezin dute ChatGPT erabili, berez arau duta daukagu ChatGPT edo estilokoak erabiltzea kazetaritza lana egiteko. Orduan, hori oso argi eukideu hasiratik, ez testuak sortzeko, ez galderak prestatzeko, ez. Orduan, guk horri atia itxi diogu gure arauetan, eta azkenean, estilo liburuak esaldi badaka, ez, oso argia eta gutzako mugarria izan da hau arautzea edo hau zehaztea, pixka beste erabatea jarduteko, baina esaldia oso adimen artifizialak eskaintzen duen, adimen artifizial sortzaileak eskaintzen duena edonoren esku dago, baina bereak zerbait gehiago eskaini behar du. Kazetaritzako profesionalek euskal irakurle eta entzulentzako berariaz landutako edukia, ondo egiaztatua eta ikuspegi berezi batez jorratua. Gure tresnetatik kanpo gelditzen da. Erabili dezakezu, 150 horriko inglesezko testu bat etortzen bazaizu adimen artifiziala itzultzeko eta errazteko zure lan hori, ez, inglesez, agian erabili dezakezu, baina ez gero hori izan dadin zure testuaren oinarria, ez, testua guk sortu behar dugu. Kazetaritzan, eta askotan egati, idazteaz eta kazetaritza giza harremanetatik asko dauka. Adibide bat jartzearren, ez, elkarrizketak pertsonekin ditugu, eta personatik personara egiten dira. Ez nik torturatu askorekin egin ditut elkarrizketak, bai bere garaian atxilotuta aske gelitze zenean, da baita liburu batean ere torturatuen elkarrizketak egin izan ditutenean. Inoiz bere torturak esplikatu ez ditun pertsona bat elkarrizketatu hor badezu, elkarrizketa bat ez da nahikoa. Igual, 3 egin behar dituzu, eta egin behar dituzu mikrofonio gabeko elkarrizketak,
gelditu behar dezu, kontatzen nahi zaizunean, beak inoiz kontatu dezun hori, eta ikusten dezunean limite bat iristen nahi dela, euki behar dezu atzera egin, lasai, goazen beste adiontatik, hori ezin du makinak egin, hori ez du inoiz makinak egingo. Ez da inoiz adimen artifiziala kalera aterako eta kalian jendiak ez dakiz herri buruz daukan iritzia ez du galdetuko. Hori guri dagokigu, eta hori da guk eman behar deguna, eta hori da guk egin behar deguna, guk egiten dakiguna. Eta horri ez diogu bizkarrik eman. Hori da gure marra gorri bat, eta hor nik uste aldatu daitezkela gure araudiak badauzka ezakizen bat puntu, eta aldatu daitezke gauzatxoak, baina marra hori hor dago, ez? Kazetariak bere lana egin behar du, hasi eta buka esango nuke. Lagundu dezakezula, hori, bost elkarrizketa egin eta audioa pikatzen dizu, lan mekanikorik entzen dizu, baina hor zalantzarik ez da. Eta, erabiltzen ditugun adimen artifizialeko tresnak ere, aipatu detelako lehen etiketatze sistema, hemengo eragileek egindako, hemengo enpresek egindako tresnak erabiltzen ditugu, ez? Etiketatzeren adibidez, eluiarrena da, ez da ChatGPT-erena. Hor badago kontzientzi bat, gure buruari ere jarri diogu gure kode etiko hori, ez? Eta, hori berdin, bideoak edo argazkiak, nik testu eta zen naiz, kazetaria naizelako, baina, argazkilari batek egiten duen argazki aterako dugu, eta ez dugu asmatuko irudirik, edo ilustratzaile baten lana ere ez dugu ordezkatuko, ChatGPT-ek egiten ditu ilustrazioak, baina guk ez dugu ilustratzaile baten lana ordezkatuko horrekin, ez? Giza sormena ez dugu ordezkatuko, eta hor gaude, eta nik uste hor, ikusi beharko dugula, gero zer ekartzen digun, ze aldatuko dugu gure ofizioa. Inusenteak ere ez geha izango. Baina, aldatu dezala, hori, gauzatzuk erraztera, irakurleen fidelizazioa, eta beste hainbat gauza badaude ere, importante izan daitekena, irakurleari bere gustuen araberako edukiak berriaren edukitatik emango dion tresna bat, izan lehizke gauzak, ez? Aukerak badaude, baina, beti ere gure markoa, eta, ikusita ere, hori bakurizat, euskera, euskal kultura, euskal herria, horiek denak gure balio guzti horiek ere gure testuetan daude eta ez adimen artifizialean, oraintxe bertan bintzen. Lehen Patriziak biltzen zizkigun 70 bat kode etiko edo praktika honen kode, ez dakit, zuek badukazuen olako adibideen berri, piskatek gusten diozuen balio horik ere alako kodifikazio lan bat egitera, edo benetan nabari den denok ari geran pixka bat improvisatzen arian, ez dakit, nahi gusten dezuten. Nik ez dut egin Patriziaren ikasketan hori, evidentemente, zerrenda uste oso baliagarria dela bilduta egotea, eta horren behaketa bat egin alizatea, eta baloratu alizatea. Orduan, ezin ditut baloratu eduki aldetik, baina bai uste dut importantea dela hausnarketa prozesua egitea, behintzat. Horrek ateratzen gaituelako pixka bat modo superviventzia horretatik, ez? Eta uste dut hor badagoela, ahalduntze bat, esatea, itxoin, zuk erritmo hau jartzen diazu, baina banoa ni jartzea nirea, ez? Orduan, ez du seguruna, direktzen zuen bezala, ez? Ez da izango finala, eta egokitu beharko da, eta moldatzen joan beharko da, seguruna etengabe. Baina bai uste dela abiapuntu bat, ezinbestekoa, ez behintzat, hausnarketa prozesu hori abiatzeko, eta kokatzeko beste harremantzeko modu batean tresna hauekin, ez? Inertziak harrapaladan eraman da izan beharrean, esan ez, pixkat itxoin, ikustera noa, honekin zer egitera noan, eta gero asmatuko dut, edo batzutan ez eta asmatuko, baina behintzat, pausa hori hartzea, uste importantea dela. Ondo laburtu duzu uste dut kode etikoaren filosofia, baina apur bat impactatu nahu esateak, ChatGPT apur bat, bedera bira, adibidez, ChatGPT-aren bira, betatu moduan egin duzula, eta gero ni beto horren alde nago. ChatGPT bezala Perplexity eta betatua. Eta nik ez nuke hobeto egingo eta ez nuke hobeto azalduko oso, ondo? Gainera, bururatu zait, azken finean, zuen lana da afektatu batetik, afektuaren kontuarekin, afektatu batetik, afektazio bat provokatzea hartzailearen gana, edo afektatzea, ez? Eta hori ChatGPT-ek ez dauka. Eta zuk esaten duzu moduan oso baliagarria da hori, nik elkarrizketatzen ditut, lau persona, postpersona torturatu, ni neu afektatzen naiz, eta gizaki moduan hori kontatu nahi dut, daukat pulsio bat, ez daukana makina batek, beste norbait ere afektatzeko. Eta hori niretzako da kazetaritzaren oinarritako bat.
orduan hori ondo jasota. Baina gero gogoratu didazu, ni goratzen naiz Durango telebistan hasi nintzenean lanean, orain dela 23 urte, 25 urte edo, betatuta geneukala Google, internet, erredakzioan betatuta geneukan, eta karo, harrapatzen gintuen jefeak hor, zerbait konsultatzen, edo ez dakit non, lan asko errazten zigulako. Joan, agenda konsultatzera, ez dakit non publikatu zuen zerbait, eta ja, interneten zeneukan, eta aldiz beste lan bat egin bat zenuen. Orduan, ez ote den hori zuen redakzioan ere gertatuko, azken finean, hor joera badago, testua bera sortzera, modu automatizatua, naiz eta nik pron bat eman, edo ideia bat eukin edo lagundu idazo sortzen. Eta uste dut hori negatiboa dela, ze lehen komentatuguna. Sormen testu baten sortzeak ere badauka prozesu bat, badauka metodologia bat, ikasi dugu, daukagu motxila bat, background bat, nik horrela idazten dut estilo honekin, eta horri ezin diozue uko egin. Oinarri horri jarraitzeko, ez? Nahi dut norbait afektatu nire afektuetatik. Eta hori, gero bai, gustatuko litzaidak edo proposamen moduan, bi apuntatu ditut. Bata da, zigilu etikoak. Hor bat zegoen tendentzia bat esateko, jarri aldiogu medio komunikazio bati zigilu etiko bat, esan da, gure medioak erabiltzen du inteligentzia artifiziala modu honetan. Baina ez dakit gizarteak hori baloratuko duen, benetan baloratuko den. Guk egin genuen ikerketa bat, Euskadi Irratiak egindako esperimentu bat, ahots artifizialak erabili zituen eta egin genituen fokus grupetan, ni jenteari ikusi nion edo iritzi nahiko utilitarista, niri berdin zait, ni nahi dut produktu bat, divertitzen banau, listo, berdin zait, ahotsa sintetikoa izan, ala ez, nik lortu dut nire behar hori asetzea, ez? Orduan, apur bat hori iritzi fribolo batzuk ateratzen ziren. Eta gero beste ideia bat, nahi duenak eta komentatzeko, lehen buratu zaitere, ondo legokela, igual, joera aurrera eginda, komunikabide bakoitzak eukitea adimen artifizialeko laborategi antzeko bat. Ez bakarrik egiten duzuena ja egiteko, baizik eta produktu berriak hor, bai Patriziak eta bai Aronek uste dut hor, bigarren fase batean proposatzen zuten, zer egin dezakegu inteligentzia artifiziala produktu inovatzaile, berritzaile moduan, kazetariok jada egiten ez duguna, orduan ez du gure lana ordezkatuko, produktu berriak eskainiko dizkigu. Horretarako nik uste dut pentsalaria behar direla, laborategiak, komunikabideetan bertan. Okurritu zaizkigulen pare bat ideia, norbaitekin hitz egiten eta. Bat okurritu zain niri, adibidez, egin genezake, Spotify, hori olako produktu badauka Spotify, nire naiz gaztea ez dut konsumitzen Spotify, baina antza, urtero ematen du, zuk entzundako abestien rekopilazio bat, eta egiten dizu horrelako perspektiba historiko batetik, eta adibidez, berriak egin zezaken, irakurle bakoitzak, webgunetik zehor hartzen duzu datuak eta, bere urtekari personalizatua. Adibidez, personalizatua. Zenbat minutu pasatu duzun albiste bakoitzekin, ze gaitan mugitu zara gehiago, ze ordutan konsultatu duzun berria, hori izango litzateke zuretzak, eta gero bat orokorra egin, eta irakurlak kontrastatu dezake jenteak egiten du hau, eta nik hau egiten dut, gustu hau dauzkat. Beste bat izan ziteken, chatbot bat jarri, ez joan, ez da chatbot negatibo bat, hor sortzai eta ez, baina adibidez, bertako gu daukagu, bertako gertaerak dauzkagu, ematen dugu informazio asko, badaukagu datu base bat, eta adibidez ni galetu dizaioket, chatbot horri, Durangoko azokak, ze evoluzio izan duen salmenta aldetik edo ez dakizet. Hori izan daiteke produktu berritzaile bat bertan implementatu daitekena. Horrelako gauza pentsatzen, imaginatzen dut, jente pentsalari honak, pentsatu du, eta inbertsioa behar da. Eta lehen zuk aipatu zuminen ustut, orain dagoela inbertsio hype antzeko bat, ez? Igual orain da momentua egiten denaz aparte, inbertsio hori guztia aprobetxatzea gauza inovatzaileak pentsatzeko. Zegero, behin ja konsolidatzen denean tendentzia hau, badago burbuja antzeko bat, ezta? Eta gero ez da izan baina hundia inbertsioa.
Bueno, esan dezunan bidetik esan dizut badaukagula guk talde hori. Laborategi bat. Ez gea alako pentsalari handia, berrikuntza maila edo deitzen diogu, eta bagabiltza. Gure lehenengo pauso izan zen hau pixkat basea hau jartzea, oinarri hau jartzea, eta egia da, ahi gehala ez, bakoitza bere alorretik zertan probatu, edo zer, baina esan dezu, honek inbertsio handia eskatzen du, gaina guk nahi ditugu Euskal Herrian, euskeraz trebatutakoak, gure edukiekin trebatutakoak, orduan horrek, gastu handia dakar, orduan ez da inerresa. Hau ez ditugu ChatGPT eta nahi gure iturri bezala. Hor gabiltza, baina, harakatzen, eta aldan gure txikian, gure, honek irakurle, izuk esan dituzun gauzak irakurleentzako, edo gure erabiltzaileentzako dia honak, guretzako bai, baina hartzailentzako dia honak, eta oso jodenak interesgarriak izan daizke, eta aigea. Bai. Gure txikian. Aipatu dezunean, deigarria egin zaizula betoarena, ez? Ez dugu horrela esan, baina eta seguruna ez da beto bat, ez? Edo debeku bat, edo bai, baina, Financial Timesekoaren antzera, berez gure arauetan hau jartzeu. Berez ezin da bat. Ezin da. Gezurrezko elkarrizketak egin ezin dian bezala, lehen komentatu duguna, nor pixka daitu komentatzen, ez? Nola dakizu kazetari batek ez duela erabili ChatGPT edo... Nola dakizu, kazetari bat ez dela kaleatea atletikek kopako finala irabazi dunean, da ginditun segi elkarrizketa horiek gezurrezkoak diala. Konfiantzan. Eta gozorionek, talde txikia gea, komunikazio handia daukagu, eta ez da Financial Timeseko nola moldatzen dan, baina ez da moldatzen da Financial Times, baina, hoxe, konfiantzak... Komunikazio ez artifizialarekin, azkenean. Komunikazio ez artifizialarekin. Uste, piezak ez direla bakarrik hasi eta guk bukatzen direnean ikusten, baizik eta prozesu luze badago, jende askorekin hitz egiten duzu erredakzio barruan, eta hor praktika honak etxe barrukoak izan behar dira. Betoaren ideianekin, ez lasai, nahi nunazan, gogora ekarri didala, Perioren newsletterren azkenekoan uste azaldu zala, Reutersen, azkeneko mugimendua edo, ez? Eta oso deigarria egin zait, hausnarketa prozesu baten ondoren erabakia izan dela justu betoaren kontrakoa. Adimen artifiziala, nik ez dakit zein izango den, ez dut ikusi zehazten zuenik, hilabetean 20 aldiz erabiltzeko helburua markatzen zutela, langile guztientzat, ez? Gero artikulura junitzen zeske esan da esaten nuen imposiblea da, baina eski irakurret artikulua ez eta bai, hori esaten zuen. 20 gutxienez. Erabilera sustatu egiten du. Erabilera orokortua bermatzea dela helburua. Gustatu ala ez. Neri galdera asko sortu dizkit. Orduan hori ere oso deigarria egin zait, esan nahi. Eta gainera, gero, artikulu irakurtzera gunez, esatzen gainera. Ez eta oso importantea da, ze, klaro, esan dezunaren, ez? Galdetzen diozu jendeari, eta jendeak sintetikoaren nado ez, zaio horremeste importa, honek esan du ere, ez? Gezurrik esaten ari etzera bitartean, berdin zaie. Hombre, nik pentsatu nahi dut, kazetarizatik zerbait gehiago eskaintzeko ere badagoela. Baina, uste dut, osasungarriagoa dela betoaren postura, hilabetean 20 aldez gutxienez erabiltzearen postura baino. Esaten zuen gainera, ez importantea da, gutxienez 20 aldez edo gehiago erabiltzea, ze bestela ez daukagu modurik ulertzeko gure erredakzio mailak nola erabiltzen duen, nola ulertzen duen, neurtzen ez dena ez dagoenez, eta ezin dugunez neurtu erabiltzen ez badute, erabiltzatela neurtu izan dezagutzen. Bueno, ja da, como perversio máximo, osea, ez? Bai, oso deigarria egin zait. Orduan, nahiago betoak, erabiltzera guaz hemen horrela, kontrako hau baino. Agian ez dut ondo ulertu, baina oso deigarria egin zait. Segurazki bai erabiltzeko eta ez erabiltzeko arrazoi bat ere izango da, trebatzea edo trebatzeko ambizia, trebatze falta kasu honetan. Segurazki behar dugu denok alfabetatzea handi bat gai honetan jakiteko zer egin dezakegun, zertarako gai den trastu hau, eta zertan ez egun erabili nahi. Segurazki hor Reutersak egiten duen irakurketa guazen erabiltzera, hontan ere trebatzeko, ez, gero ikusiko dugu. Baina hontaz ez dizu galetuko, ze dazkagu uste minutu bat, eta azken galdera uste sartu barrekoa dela, pixat euskeraren ikuspegia matea dagokigulako, eta hor beti gertatzen dalako teknologia berrietara salto egin nahi degunean gure buruari galdatzea euskararen posizioa zein den, ez? Nola, bereziki, ari geranean hizkuntza, lenguaia digitali buruz, eta hizkuntza aldagai garrantzitsua denean nola ikusten dezuten euskara posizionatuta
chatbot berri hauetan, ni harrituta nago adibidez, komentatzen nizuen aurreko batean, DeepSeekek erantzunaren bukaera beti oihartzuera zenbaten didala. Esan azu, gehiago jakin nahi baduzu, eta, ostras, DeepSeek kontuz. Ordan, ez dakit ikusten dezuten ondo kokatua, ondo ere zer den, lehen ere komentatzen genuen, igual, ez dakit egon behar degun ere hor. Nik zarantza hori daukat, esan nahi, eta orain, adimen artifizial, komertzial, ChatGPT nahi horri buruz ari beharren ari naiz hizkuntza ereduen ideiari buruz, ez? Eta adimen artifizial sortzaile ditugun testu tresnei buruz, ez? Eta hemen importantea da ulertzea, eta erresa da nahastea, hizkuntzarekin ari dira, eta pentsamendua ere hizkuntza bidez eraikitzen dugu, orduan, erresa da hizkuntza darabilen zerbaiten atzean pentsamendua dagoela sinestea, edo alderantziz zaila da, kontrakoa sinistea, ez dagoenik hor adimenik. Orduan, zaila egiten zait ere erantzutea galdera horri, ez dakit euskerak horretara jolasten jarri nahi dugun. Utxik dagoen, utxala den hizkuntza paradigma batean edo, ez? Ez dakit hor, ez dakit oso ondo erantzuten. Interesatzen zait gehiago, eta hemen zegoen, ez, kazetaritzaren edabideak adimen artifizialaren aurrean, edo euskera adimen artifizialaren aurrean, baina gehiago interesatzen zait adimen artifiziala edabidean aurrean jartzea, edo adimen artifiziala euskeraren aurrean jartzea. Eta edabideek edo kazetaritzak adimen artifizialari beste gai guztiei bezala egingo dizkien galderak eta egiaztapenak eta balorazioak egitea, eta euskerak ere berdin, ez euskerak adimen artifizialari edo Euskal Herritik begiratzea adimen artifizialari eta ez alderantziz. Eta zentzu horretan uste bai kazetaritzak eta bai herrigintzak edo euskalgintzak edo eskaini dezaken zerbait behar duguna dela kartografia bat, errealitatearen kartografia bat kokatu gaitezen kazetaritzak beraldetik eta euskarak beraldetik norbanako kokatu gal izan dadin testuinguru oso komplexu batean eta hori kazetaritzaren beraren funtsezko definizioan dago erabaki informatu libre eta autogobernatuak egin ahal izan ditzan maila orokorrean eta Euskal Herrian den testuinguruan baitare, ez? Eta kartografia horretan edo mapa hori behar dugu, baina behar dugu lurraldeari lotua. Ez digu balio oso mapa polit eta ikusgarri batek ez badago lurraldeari lotua, esan nahi, errealitateari lotua, ez? Kartografiatu behar digu zerbait materiala dena, tangiblea dena eta benetazkoa dena. Eta adimen artifiziala ez dago hor, ez du esan nahiarekin lan egiten, mapak egiten ditu, kartografiatu dezaken nahi duguna, baina ez dauka erreferentzialtasunik ezer errealarekin. Orduan, ez nuke esango, enez osartuko esaten ez dugunik egon behar, ez? Agian egon behar dugu. Baina ez nuke jakingo esaten nola egon behar dugu. Ez nuke bai estatuko bai egon behar dugu. Gaur kontua da, gaudela. Eta hauek guztiek ja euskeraz egiten dutela. Eredu guztietan erantzuten dizula euskeraz makinek. Gero eta hobeto. Eta gero eta hobeto. Azkena uste ChatGPTren azkeneko entrenamentua egin zutela 24-25ean. Orduan, etengabe hobetzen dijoa, eta esango izuet, Irene Arraratxek Berriako Euskara Taldeko arduenak esatu zuzentasunaren ikuspegitik, gu baino zuzenago hitzeitera iritsiko da. Zuzenago, ez aberatxeago, ez dala gauza bera. Ez da hor dago arrakala, eta hor dago arazoa, ez? Zuzen egingo du, baina ez du txinpartarik, ez dukiko bakoitzak beretik ematen dion brillo hori, ez duko, zuko ipatu dezunez, background guzti hori, eta hor, euskeraren ikuspegitik oraingoz behintzat ez da, ondo do, euskeraz dago, eta jendeak konsultatu dezak euskeraz, baina guri, adibidez guk mugatu dugu adimen artifizialekin egindako itzulpenen erabilera. Ezin ditugu erabili. 20 aldiz bakarrik gila. Zero, ez osorik eta ez partez. Erabili ezakegu kontsulta gai, baino ez, gero testu hori gurera eramateko. Eta hor, guaiga probak egiten ez, adibidez pikaketan, eta, hor euskalkietan guandikan ez dabil ondo fintzeko dauka, ez, erran esan itzultzen du, eskermile, eskerrik asko itzultzen du gure, pikatzen du oraindik, entrenatuko dute eta hobetuko da, baina oraindik aberastasun hori galdu egiten dugu, eta guk nahi duguna da, kultako kazetari bakoitzak bere hautsa daka, bere karpena egiten dio hizkuntzari eta horri eutsi behar diogu zalantzari. Ereduak,
batetik da egoera soziolinguistiko euskararena, eta gero da, hauek trebatzen dira testuekin, eta datuekin, gazteleraz, frantsesez, hizkuntza hegemonikoetan eukidetaken testu kopurua edo euskaraz daukana, ez dakaz erikusirik, orduan, horra aberastasunaren galera handi bat, hizkuntza aberastasunaren galera handi bat dau, eta galdu bat ditugu ahozko tradiziotik etorritako pentsa euskalkiak, hitzak, esamoldeak, honek aberastu ez duiten hizkuntza. Alde hortatik muga hori ere jarri diogu itzulpenari erabili dezakegu, baino ez gero gure testuetara eramateko hori kazetariak bere hautsakin egin behar du. Zuk Eider, aipatu zu, aberastasun hori, mantentzea, hori Joserra Gartzia gure irakasle izan zena EHUn, berak esaten zuen ezberdina zela zuzen egoki edo jator egitea. Oda, zuzentasuna hor gaindituko du, baina jatortasuna eta egokitasuna, hau da, hartzaileak zer behar duen momentu honetan, esamolde bat edo txispa hori izan duzuna, txinparta, hori nekez lortuko du, ez? Baina ez daukat dudarik zuzentasunean, naiz eta orain datu gutxirekin edo entrenatuak izan diren, lortuko duela, berez guk egindako ikerketa hartan, Euskal Irratian egindako esperimentu txikiaren arira, kazetariak zeuden txundituta, nola lokuzio aldetik, albiste gutxi batzuk emanda, latxa uste zela eredua eta, albiste gutxi batzurekin entrenatuta, ateratzen zela hitz oso fidela, gure ahotsa erabat klonatuta. Hau sintetikoa oso ondo klonatuta zegoela, beraz, teknikoki dudagabe helduko da maila horretara. Gero kontua da, beste txispa hori edo lortuko duen. Baina hor ere beste gogoeta bat, minutu batean, uste dut eredu hauek entrenatu dituztela ingenieriek, informatikariek, programatzaileek, orduan, claro, pentsatu dute maila teknikoan, konputazio mailan, eta hizkuntza tratatu dute matematika bat moduan. Inoiz ezin da banatu hizkuntza eta nazioa edo herrigintza, baina kasu honetan konkretuki egin da, erabat. Ordan berari berdin zaie euskaraz ari garela edo arabiarraz edo beste hizkuntza batean, eta kontua da guk hori apurtzea eta esatea ez hemen hizkuntza eta nazioa lotuta daude, eta hori da, bilatu behar duguna, berezitasun hori, aberastasun hori, egokitasun hori, jatortasun hori, eta bar, ez? Eta hori. Eta juntzaigu, pixka bat, orduan ez dakite galderetarako, igual batek zerbait azkar esan nahi baldin badu, ez ponentzia bat, galdera bat, mesedez? Bestela, ni hau sortuko naiz, ondorio bat eta bakarra ateratzera, ez askoz gehiago, eta jarraitu behar dugula giza adimena entrenatzen, bereziki kazetariak gizaki diren heinean, uste ez gaitezen erdoildu chatbotetan, eta segi dezagun gure imaginazioa lantzen eta entrenatzen, ez? Uste dut hori dela atera dezakegun ondorio txo bat. Honekin? Fini? Bueno, eskerrik asko zuei etortzeagatik eta